Aiztondo klasiko 20. ekitaldi honen kontakizunera, goizeko 10:00 egintzaio lasterketari, esan bezala, Aiztondo klasikoa, Patxi Alkorta, Txomin Perurena memorialaren 20. ekitaldia, goizeko 10:00 hasi da adunan, hortxe ari gara ikusten, goizeko talde aurkezpeneko irudiak, Rural Kutxako arku horren azpian, hainbat taldeetako ziklistak irteera noiz hartu zain, talde aurkezpen hori noiz gauzatu zain, hortxe Elektroalabesa Zuia taldeko ziklistak, Eibarko Klub Deportiboa taldeko ordezkaritza ere, talde aurkezpen horretarako zain ikusten dugu, orotara 25 taldeetako 175 txirrindulari ari dira parte hartzen, goizeko 10:00 jokoan den lasterketa honetan, Espainiako kopako, elite eta 23 urtez azpikoen kopako bigarren proba da, Guadianako zirkuituaren ostean, hortxe, ikusten ari gara, Espainiako kopako lideraren elastikoa soinan, 23 urtez azpikoen mailan, finisher taldeko Cesar Pérez, elite mailan berriz, Extremadura Pebetero taldeko Jose Maria Martín da liderzan, hortxe irudetan ikusten ari garen ziklista, eskuinetik hasita bigarren postu horretan, elastiko lideraren elastikoa soinean duela, Guadianako zirkuituan, bera izan zelako irabazle, Cesar Pérez finisher taldekoa bigarren, eta honen bestean bi ziklista hauek, aipatutako bi ziklista hauek ditugu, sailkapen horietako lidertzan elite mailakoan eta 23 urtez azpikoen sailkapenean. Finisher taldeko ziklistak, sinadura kontrol horretan, adunan esan bezala, goizeko 10:00 markatu emantzaio hasiera probari, aurrez, izan dira ekitaldi ezberdinak, txikienen ginkana bat ere eginda, eta hor ikusten ari gara, Caja Rural Alea taldeko ordezkaritza ere, sinadura kontrol horretan, talde aurkezpen horretan, gaurkorako, garaipenerako hautagaien zerrenda horretan, hautagaitza zabala osatzen duen talde ezpairik gabe Caja Rural Alea, eta hortxe ari gara ikusten, ipatu ditugun, ginkanan parte hartu duten gaztetxo guztiak etorkizunean auskalo. Hoietakoren bat, Aiztondo klasikoa korritzen ere, ikusi genezake, Adunako pilotaleku horretan ginkana bat egin dute, eta ondoren, lasterketaren aurretik abiatu dira, irteera hartu aurretik, Aiztondo klasikoaren antolakuntzak egin izan die aitortza, duela egun gutxi utzi gintuen Iñaki Pakea, eta duela hilabete batzuk utzi gintuen Iñaki Gorosti diren alargunei, hortxe izan dira antolakuntzaren eskutik, Loresorta jasotzen, Mari Lurdesek Artziarena, Iñaki Gorosti diren alarguna, eta Aitziber Lizartza, aste honetan, kamio bat garrapatu errepidean biziletan zebilela, hilden Iñaki Pakearen alarguna. Lasterketari hasiera eman aurretik, zinta mozte ekitaldi ere bai, Cristina Rodríguez, Adunako alkatea, Jose Ramon Aiertza, Aiztondo klasikoa, lasterketako zuzendaria ere bai, eta aurten nola ez martxoaren 8 izaki, zinta morea, martxoaren 8 emakume nazioarteko eguna, eta Aiztondo klasikoak ere, bat egin nahi izan du eguneko aldarrikapenekin, eta bai txirrindulari antolakuntzako kideak ere besoko moreekin dira. Hortxe, adunatik abiatuta irteera neutralizatuan egin dituzte lehendabiziko metroak txirrindulariek, horrari gara ikusten, pelotoi hori irteera ofiziala eman aurretik Adunako jeitxiera osatuta, Adunako Irizar e-mobility enpresaren ingurutik pasatzen, aurtengo honetan, Aiztondo klasikoaren babesle berrietako baten Irizar e-mobility, Etxemar garraioak eta Orbea bizikleta etxearekin batera, eta hortxari gara, pelotoi nagusi horren atzekalde ikusten, baten batek arazoren batera, matxuraren bate izan du, irteera neutralizatuko zati horretan, eta behin jada, Bilabon alderako errepide hori hartuta guztiak ere pilatu dira, geratu dute tropel nagusi hori, txirrindulari guztiak tropel horretara itzuli arte, eta behin guztiak tropel nagusi horretan zirenean, esan bezala, goizoko 10:00 pasatxo ziren horretan, eman zaio hasiera ofiziala, nolabait esate aldera, Aiztondo klasikoa, 20. ekitaldi honi, Patxi Alkorta eta Txomin Perurenaren memorial honi, hor ari gara ikusten besteren artean, high level taldeko Hugo Fernández, matxura izan duen txirrindulari hori, hortxe izan ditu, barazoren bate izan du bere bizikletarekin, guztia bere lekuan jarri, eta jada, zuzeneko irudiak ikusten ari gara, lasterketa burua osatzen duen taldetxo bat ikusten ari gara,
Esan dugu, 122 kilometroko ibilbidea duela aurtengo Aiztondo klasikoak eta une honetan 6 laguneko iesaldi bat dugu lasterketa buruan, lasterketa hortxe, 40 kilometrori gainditu bide inguru horretan da eta seikote bat ikusten ari gara, Gomur Kantabriak bi ordezkari ditu, Telkomeko ordezkari bat ere ikusten dugu, beraiekin batera, hortxe Euskadi Fundazioak ere badu ordezkaritza, Aitor Agirre bera dela uste dugu Euskadi Fundazioko kidea, eta talde txorretan baita ere bertan Esax taldeko Herberetako ziklista Mika Big Finkel, eta atzean berriz tropelean lanean ikusten ditugu talde ezberdinetako ordezkariak, buru-buruan jarrita, finisher taldeko ziklistak ikusten ditugu, hauen aurrean Tenerife Bike Point taldeko ziklista bat ere lanean ikusten dugu, ez dute tarte handirik lasterketa buruan diren 6 txirrindulariek tropel nagusi horrekiko, eta lasterketa kokatze aldera esango dugu, une honetan, lasterketaren lehendabiziko zatian protagonismoa izango duen zirkuitoan dabiltzala, 14 kilometro terdiko zirkuito batean izango dute, zirkuito horretan adunako mendatea dute zailtasun bakarra, bertan 5 itzuli emango dituzte eta ondoren zirkuitoaren nolabait ere oinarri nagusi horri eutxita, aldaketa batzuk izango ditu zirkuito horrek, 6. itzulian esate baterako Alkizako gain igo beharko dute, 2. mailako mendatea, eta azken 2 itzulietan, mugarrantxeko igoera hori izango dute adunakoaren aurretik, beraz horre azken kilometroietan urduritasun areagotuko da, errepidea estutuko da, penditzak ere gogorragoak izango dira, eta ikusiko dugu, oilar nagusiek, une horretar arte itxaroten ote duten lasterketan, beraien kartak jokatzeko, beraien erasoak jotzeko, edota lehenagotik, orain zergatik ez, lasterketa buruan den seikote horrek ere bere bidea egin ote dezaken. Esan dagoa, 6 txirrindulari lasterketa buruan dituguna, Gomur Kantabriak bi ordezkari ditu, alde batetik hortxe daukagu, Oskar Bien, berarekin batera, Isaac Grafia dago, Ekai Morraz da Telkom taldeko ordezkaria, 74. dortxalarekin, Igor Iriarte, grupo Eulen Nuk taldeko ziklista ikusten dugu, seikote horretan ordezkaritza duena, hauek oraingoz ondo ari dira erreleboetara moldatzen, 87 kilometro geratzen zaizkie helmugarako, Bilabonan dira une honetan, hortxe berriz ere, Zizurkil pasos alderako biurgune hori hartu, errepidea estutzen den zubi hori igaro, eta berriz ere hauek apurka asteasurako bidean jarriko dira, 33 segundoko tartea une honetan, lasterketa buruan den seikoteak tropele nagusiari ateratzen diona, eta esan dakoa, tropele nagusi horretan, Tenerife Bike Point taldeko ziklista bat ikusten dugu buruan lanean jarrita, eta bere gurpilean, berari erreleboa hartuta, finisher Kern Pharma taldekoak eta Caja Rural Aleakoak ere ikusten ditugu. Saludamos a todos los espectadores que siguen esta retransmisión de la 20ª edición de la Aiztondo Clásico Memorial Patxi Alkorta Txomin Perurena. Estamos ya a falta de 87 kilómetros para que concluya esta prueba de 132 kilómetros y en estos momentos tenemos una fuga de 6 corredores con la presencia del corredor Ekai Morraz del equipo Telkom, Oscar Bian y junto a él su compañero de equipo Isaac Grafia por parte del equipo Gomur Cantabria, el corredor neerlandés Mika Big Finkel del equipo Esax, el corredor Igor Iriarte del grupo Eulen Nuk y junto a ellos está en esa fuga el corredor de Euskadi Fundazio, el Zumaiarra Aitor Agirre. En estos momentos, a falta de 86 kilómetros para la línea de llegada, cuentan con una ventaja de 29 segundos sobre el pelotón principal que está comandado por un corredor del Tenerife Bike Point y junto a él están poniendo ese ritmo de caza los corredores del equipo finisher Kern Pharma. Diogun bezala, 86 kilometro geratzen dira helmugarako, 29 segunduko errenta lasterketa buruan den seikoteak, atzetik datorren tropel nagusiari eteratzen diona, eta aipatu duguna tropelari aurre hartuta den seikote horretan, oraingoz lanean zintzoari dira 6 txirrindulariak. Errelebora pasatzen zintzoari dira, ia da Gomur Kantabriak badituela, 2 ordezkari eta kaso beraiei ere. Zentzu batean erantzunkizun gehiago tokatuko zaiela lanerako ordu horretan, eta atzean berriz tropelean oraingoz ez dago urduritasunik ez da ikusten, egia da, Tenerife Bike Pointeko ziklista hori buruan jarrita, berarekin batera finisher
Kern farmakoak ere buruan jarrita badirela, baina oraingoz ez daukate jazarpen erritmo gogorregirik, kontrolpean daukate aurretik doan seikotea, esan bezala, une honetan lasterketa asteazura bidean dugunean, 85 kilometro esan bezala, helmugarako geratzen direnak apurka ari dira, aipatu dugun zirkuito, lehendabiziko zirkuito horretako itzuliak osatzen, lehendabiziko zirkuito horretan adunako igoera izango dute zailguneko zailtasun nagusi hori, 800 metroko igoera, bataz beste 108ko penditzarekin, eta azken 3 itzulietan areagotuko zaizkie zailtasunak, adunaz gain esan dugulako, 6. itzulian Alkizako mendatea ere igo beharko dutela txirrindulariek, 2. mailako igoera da Alkizakoa, gutxi gora bera 4 kilometro terdiko igoera bataz beste ia 106ko penditzarekin, eta 7. eta 8. itzuli hoietan, esan bezala, mugarrantzeko igoera hori izango dute, mendigeingo igoera hori, bataz beste 105ko penditza duena 3 kilometroko luzerarekin, baina lehendabiziko zati hoietan, 109 igorako penditzak ere bai, eta esan dakoa, errepide estua, gero Sarasola Sagardotegitik barrena jaitsiko dira berriz ere asteasu aldera egiteko, eta une horretan izango da urduritasuna, izango da tentsioa, guztiek ere aurrean kokatuta joan nahiko dute, eta ikusiko dugu ordura bitartean geratzen diren kilometro hauetan lasterketak ze bilakaera izaten duen. Asteazura iristen apurka lasterketa buruan diren txirrindulariak iaz gogoratu, 2024 ekitaldian, 19. Aiztondo klasikoa, Patxi Alkorta Txomin Perurena memorial horretan, Mateu Esterlik izan zela garaile, asteazuko helmuga puntu horretan, gaur egun Superfroiz taldean dabilen txirrindulariak azken metroetan tartetxo bat, segundotxo batzuetako tartea zabaltzea lortu zuen, hasiera batean lasterketarako hautagai nagusi ziren Aimar Etxeberria, Ander Gantzabal eta gainontzeko favoritoak ziozen taldetxo batetik, eta asteazuko helmuga puntua bakarrik garrapatu zuen, 2. postuan Aimar Etxeberria sailkatu zen, eta 3. postuan Ander Gantzabal, Etxeberria eta Gantzabal, gaur egun profesional mailan ditugun txirrindulariak dira, eta hori izan zen nolabait ere iazko ekitaldiak, Aiztondo klasikoaren 19. ekitaldiak eman zuena. Laster izango ditugu asteazuko irrigune horretatik pasatzen, eta tropel buruan, orain ikusten duguna da, beste talde batek hartu duela nolabait ere lasterketa buruan den seikote hori harrapatzeko ardura, High Level G-Sport taldeko biziklista ikusten ditugulako tropelaren buruan orain erritmoa jartzen, 27 segundoko tartea lasterketa buruko seikoteak tropel nagusi ere eteratzen diona, eta behin-behinean behintzat Finisher Kern Pharma taldeko ziklista horiek desagertu dira, tropeleko lehendabiziko postu horietatik, eta esan bezala une honetan High Level G-Sport taldeko ziklista ditugu alde batetik, eta beraien gurpilean jarrita, hortxe jarraitzen dute, Caja Rural Alea taldeko ziklistek, esan dugu gaurkoan ziur aski, azken kilometroetan protagonista ere izan nahiko dutela Caja Rural taldeko ordezkariek. Lasterketa buruan hortxe ikusten dugu, une honetan, 74 dortxalarekin Igor Iriarte, grupo Eulen Nuk taldeko ziklista lasterketa buruan dena, Aitor Agirre, Euskadi Fundazioko Zumaiara ere hortxe dugu, lasterketa buru horretan, eta beraiekin batera esan dugu, Gomur Kantabria taldeak 2 ordezkari dituela, alde batetik Isaac Grazia, eta bestetik Oskar Biain, eta beraiekin batera Telkom taldeko Ekai Morraz Nafarra, eta Mika Bigfinkel Esak taldeko Herbeeretako ziklista ere hortxe ditugu lasterketa buruan, errepide estuan une honetan, asteazuko industriagunetik, asteazuko herrigunera eramango dituen errepide estu horretan ditugu, iaz, inguru horretan, egin zuen Mateu Esterlikek lasterketa irabazteko balio izan zion mugimendua, beste guztiak elkarri begira geratu ziren, eta segundo gutxiko tartearekin, lasterketa buruan, esan bezala, bakarrik iritsi zen Mateu Esterlik, gaur ere, errepidean lasterketan den ziklista, Superfroiz taldeko 121. dortxalarekin. Iesaldian diren artean, aipatu dugu, Aitor Agirre, 21 urteko ziklista Zumaiarra urten denboraldian, Zumaian 16. postu erdietsi zuen txirrindularia, baina iazko denboraldian, besteren artean, Espainiako 23 urte zazpikoen erlojuan aurkako txapelketa irabazi zuen, Zamorako itzulian etapa bate irabazi zuen, Bidasoako itzulian ere beste etapa bat irabazi zuen, beraz, maila handiko ziklista, esan dugu, beraekin batera, hortxe, Igor Iriarte, oso ziklista gaztea, grupo Eulen Nuk taldekoa, 18 urteko txirrindularia, iazko denboraldian,
junior mailako lasterketetan postu onak lortu dituen txirrindularia. Gomur Kantabriak 2 ordezkari ditu, Oskar Bian 19 urteko ziklista, iaz 2024an Urdulizen 2. postua lortu zuen, eta berarekin batera Isak Grazia 21 urteko txirrindularia, aurtengo denboraldian Guadianako zirkuituan 12. postuan sailkatu zen, eta iazko denboraldian berriz Duranan 2. postua lortu zuen, eta besteren artean Sopelako lasterketan ere 7. postuan helmugaratu zen txirrindularia. Iesaldiko seikotea osatzen duen azken ordezkari hori, Mika Bigfinkel, Herbehereetako 19 urteko txirrindularia, Esaks Esbiko Foundation grupo Arfran taldeko ziklista, eta aurtengo denboraldian esate baterako Guadalentingo itzuliko etapa batean 10. postuan helmugaratu zen, eta sailkapen nagusian, itzuli horretako sailkapen nagusian 14. postuan amaitu zuen. 82 kilometro geratzen zaizkio Aiztondo klasikoaren 20. ekitaldi honi, Patxi Alkorta eta Txomin Perurena memoriala esan dugu, gutxi gora bera, arratsaldeko ordubiak, 10 gutxi ordubiak buelta horretan iritsiko direla ziklistak Bilabonako helmuga puntu honetara, oraindik ere kilometro asko, ibilbide gora beratxua izango dute aurretik, eta une honetan lasterketa buruan den seikoteak 81 kilometroren faltan 28 segundoko tarte ateratzen dio tropel nagusiari. Se mantiene esa diferencia en torno al medio minuto que tiene la escapada formada por 6 corredores. Estos corredores son Aitor Aguirre del equipo Euskadi Fundazioa, Igor Iriarte del grupo Eulen Nuk, Ekai Morras del Telkom On Clima Oses. Gomur Cantabria tiene 2 representantes, Isaac Gracia y Oscar Biain, y el corredor que cierra ese sexteto es el corredor del equipo Esaks, Mika Bigfinkel, el corredor neerlandés de 19 años. En estos momentos, cuando la carrera se dirige otra vez hacia Zizurkil desde Asteasu, en el pelotón vemos a los corredores, a 3 corredores del High Level G-Sport que están poniendo el ritmo de caza para perseguir a este sexteto de cabeza, y a la rueda de estos corredores del equipo G-Sport tenemos a los corredores tanto del Caja Rural Alea como del Extremadura Pebetero, que tiene en sus filas al vigente líder de la Copa de España en categoría élite, a José María Martín, que venció en la primera prueba de la Copa de España en el circuito del Guadiana, y tenemos también en el equipo finisher Kern Pharma al corredor César Pérez, al corredor sub-23 que fue segundo en el circuito del Guadiana y que viste hoy ese maillot de líder sub-23 de la Copa de España. 80 kilómetros para la línea de llegada. La escapada de 6 corredores cuenta con una renta de 24 segundos sobre el pelotón perseguidor, y en estos momentos aparecen también los compañeros del mencionado César Pérez, los corredores del equipo finisher Ken Pharma, que quieren cazar a este sexteto, que ya la diferencia sigue bajando. Ya son 22 segundos los que cuentan la escapada sobre el pelotón principal, eta diogun moduan talde gehiago pelotoi buruan agertu diren honetan, pixkanaka ari dira, diferentzia hori behera botatzen. 18 segundoko tartea lasterketa burua une honetan Zizurkil aldera doanean, Zizurkildik igaroko dira, 80 kilometro geratzen zaizki helmugarako, eta berriz ere beruntzko joera duen errepidea hartuko dute. Helmuga une honetan 50 kilometro inguru egin dituzte lasterketa hasi denetik, hortxe Zizurkildi pasatzen direnean 52 kilometro izango dira, nolabait esateko, laugarren itzulia osatzen ariko lirateke txirrindulariak. Aipatu dugun hasierako zirkuito horren laugarren itzulia osatzen ariko lirateke. Gogoratu, zirkuito hori 14 kilometro terdikoa dela, eta zailtasun bakarra adunako mendatea duela. Ondoren, 6. itzulian Alkizako igoera hori sartuko zaio, erantziko zaio zirkuitoari, eta azken 2 itzulietan adunako igoera horrekin batera mugarrantxeko igoera ere izango dute, esan bezala. Guztira, 3 kilometro pasatxeko igoera, 105 bataz besteko penditza duena, baina hainbat unetan, batez ere hasieran, 9 gorako penditza ere baduena. Lasterketa buruan den seikotea Zizurkilera iristen, diferentziak berriz ere apurtxo bat gora egin du, 26 segundoko diferentziarekin dira. Gomur taldeko biziklistak Oskar Biain oraintxe bertan Zizurkilgo herrira sartzen ari diren honetan, lasterketa buru-buruan jarrita bere gurpilean Aitor Agirre, Euskadi Fundaziokoa, Ekai Morrasonen gurpilean Isaac Gracia, Gomurreko beste ordezkaria Bigfinkel, Esaksekoa, eta une honetan
seikotea isten, Igor Iriarte ikusten dugu, eta tropelean zizurkilalderako igoera hau nahikoa lasai hartzen ari direla esan genezake. Caja Rural Alea taldeko ziklistak buru-buruan jarrita, 38 segundoraino ere eraman dute diferentzia. Horrek esan nahi du, tropelak lasai xamar hartu duela neurri batean behintzat, zizurkilalderako igoera hau, esan dugu oraindik ere ia 80 kilometro geratzen direla, asko geratzen da egiteko, ibilbide goraberatxo asko geratzen da, eta apurka tropelak iesaldi hori kontrolpean eraman nahiko du, baina oraindik ere akaso, komeni ere, etzaie komeni, iesaldia behera botatzea izan ere, horrek beste iesaldi saiakera batzuk ere ekarriko lituzkelako. Tropelak ere igaro du Zizurkilgo herrikasko hori, honen bestean guztiak ere malda bera, laster izango ditugu, Gaxorreko bidegurutzean lasterketa buruan diren 6 txirrindulariak eta minutu gutxiren buruan, Adunara igotzen hasiko dira, gogoratu, Aduna ez dela malda luzea, 800 metroko luzera duen malda dela, baina ia batazbesteko 108ko penditza ere baduena, beraz, kilometroak aurrera eginala, lasterketak aurrera eginala, Aiztondo klasikoaren 20. ekitaldi honek aurrera eginala, gogortasun hori, eta neke hori txirrindularien oinetan zangoetan ere pilatzen joango da, eta Adunako malkar hori gero eta nekezagoa egingo zaio. Honen bestean, laster izango dute laugarren pasaera hori, gogoratu, lehendabizi 5 itzuli emango dizkiotela 14 kilometro terdiko zirkuituari, eta ondoren azken 3 itzulietan izango direla berrikuntzak edo aldaera horiek, alde batetik 6. itzulian Alkizako mendatea izango da, eta ondoren 7. eta 8. Alkizaren ordez, Mugarrantxeko igoera hori izango dute txirrindulariek, eta ondo bidean aipatu dugun bezala, Mugarrantxeko bi igoera horiek izan daitezke lasterketaren epaile lanak egingo dituztenak. Hortxe da jaitxiera amaituta, Gaxorreko bidegurutzean ezkerretara hartu, eta apurka, Adunako bidegurutzearen bila, lasterketa buruan diren 6 txirrindulariak, une honetan, GPS referentziaren arabera, ia minutura ere eraman dute diferentzia hori, eta Adunako igoeraren ostean, izango dugu, benetako erreferentzia hori, igoera gogorreri igarota, ikusiko dugu, lasterketa buruko seikoteak tropeleri ateratzen dion diferentzia zenbaterainokoa den, une honetan, GPS-aren arabera, diogun bezala, 54 segundoko tarteaz hitz egiten ariko ginateke. La diferencia sigue incrementándose sobre el pelotón. La escapada cuenta en estos momentos con 56 segundos de renta sobre el pelotón principal, y en ese pelotón principal vemos a los corredores del Caja Rural Alea, vemos a los corredores del Extremadura Pebetero, veíamos también a los corredores del equipo High Level G-Sport. Y cuando restan 77 kilómetros para que concluya esta 20ª edición de la Aiztondo Klasikoa Memorial Patxi Alkorta Txomin Perurena, este sexteto, que es cabeza de carrera, cuenta, como decimos, con 56 segundos de renta cuando están afrontando ya las primeras rampas de la subida a Aduna, esta subida de 800 metros con un desnivel medio del 7,8%, y ahí vemos al corredor del Comur Cantabria, a Óscar Biain, poniendo el ritmo en esta subida. Le toma el relevo ahora Ekai Morraz del conjunto Telco On Klima Osés, eta hortxe jarraitzen dute, 6 txirrindulariek, zintzo oraingoz behintzat errelebora pasatzen, hauen artean ere, indarrak xautzen joango dira, ikusiko dugu zenbat iraun dezaketen 6 txirrindulariek elkarrekin batera, Adunako igoera osatzen ari direnean, helmugarako une honetan 77 kilometro, eta hortxe ikusten ari gara, txirrindulariak Adunako herrigunera sartzen, lasterketa buruan diren txirrindulariak Adunako herrigune horretara sartzen, eta pixkanaka ibilbideko kilometroak ere osatzen, iesaldia ere bidea egiten, minutuaren bueltara eraman dute langa hori, eta benetako referentzia aipatu dugu, nolabait ere Adunako igoera osatzen dutenean, tropelak ikusiko dugu, nola ekiten dion Adunako igoera horri, eta horren arabera, ikusiko dugu diferentzia horrek zenbateraino egiten duen gora, edo zenbateraino egiten duen bera. Eta hemen eta hortxe Adunako azken metroiek egiten lasterketa buruko 6 txirrindularia, Igor Iriarte gortxe urpoto bota, taldeko laguntzaile baten bidez beste bat hartu, eta orain Superfreud taldeko ziklistak tropel burura gerturatzen ari direnean, hortxe ikusten ari gara
talde ezberdinak ari dira lanean, eta sprint berezien sailkapen horretan, Zizurkilgo pasaeran, Joan Kadena izan da lehendabiziko postuan pasadena, Juliano bigarren eta Mateu Esterlik bera lehendabiziko pasaeran hirugarren postuan pasadena, beraz txirrindulariek izan dira, puntuak pilatzen ari direnak, eta erne, orain Ekai Morrasek hor izan duelako arazo txiki bat, adunako bihurgune batean, espaloiaren kateatu zaio biziletan nolabait, baina berriz ere lasterketa buruko beste ziklistekin bat egiteko moduan da. Adunako mendate pasaeran berriz, Adrian Fajardo lehendabiziko postuan, lehendabiziko pasaeran pasaden ziklista, beraz, sailkapen hauetan ere, nolabait ere, batzuetan bigarren mailako bezala jotzen ditugun sailkapen horietan ere, puntuak pilatzen ziklistak, ikusten ari gara, Biladrik izan dela Zizurkilgo sprint berezian 22. kilometroan lehendabiziko postuan pasadena, Ekai Morras bigarren postuan eta Mika Bigfinkel hirugarren postuan puntu bat pilatuz, hori Zizurkilgo sprint berezia 22. kilometroan. Eta esan dugu, orain tropela adunara iristen ari denean, finisher taldeko ziklista bat buruan jarrita adunako bigarren pasaeran, Oskar Bian Gomur Cantabria Infinita taldeko ziklista lehendabiziko postuan, Ekai Morras bigarren eta Mika Bigfinkel izan da hirugarren postuan, adunako bigarren pasaera hori 26. kilometroan egin dute, Zizurkilgo sprint berezian 37. kilometro horretan, Oskar Bian izan da 3 puntu batu dituena, Mika Bigfinkel bigarren postuan eta Ekai Morras hirugarren postuan puntu bat pilatu duen ziklista, Zizurkilen 37. kilometroan izan duten sprint berezian eta 40. kilometroan adunatik pasa direnean, mendiko pasaera berri bat izan dute adunan, Oskar Bian Gomur Cantabria Infinitakoa 3 puntu pilatuz lehendabiziko postuan, Aitor Agirre Euskadi Fundaziokoa bigarren postuan eta Mika Bigfinkel Esax Esbiko Foundationekoa hirugarren postuan puntu bat pilatuz, beraz esan dezakegu, Oskar Biain bera ari dela, puntuak pilatzen sailkapen ezberdinetan, eta asteasun izan dute lehendabiziko tarteko helmuga 49. kilometroan, Mika Bigfinkel Esax taldekoa lehendabiziko postuan pasadena 3 puntu pilatuz, Oskar Bian bigarren postuan 2 puntu batuz eta hirugarren postuan Jose Maria Martin bera izan da, puntu bat batu duen txirrindularia, beraz, hortxe esan dagoa, sailkapen horietan ere puntuak banatzen goaz pixkanaka, eta joango gara, pasaera berrien arabera, sailkapen horiek eguneratzen, eta gogoan izan, sailkapen hauetan, lasterketaren amaieran saria jasotzeko txirrindulariek lasterketa amaitu behar dutela. Sprint berezietako sailkapenean, hortxe izango benituzke, aipatu ditugun txirrindulari ezberdinak, oraingoz behintzat berdinduta, Oskar Bian, Biladrik bera, Kadena bera guztiak ere 3 punturekin esan dagoa lasterketaren bilakaerak txirrindulari bakoitza leku batean jarriko du, eta horren arabera sailkapen horiek ere joango dira argitzen. Mendian, Oskar Bian izango genuke behin-behinean lehendabiziko postuan, 6 punturekin, Adrian Fajardo bigarren 3 punturekin eta Ekai Morras eta Maris berdinduta egongo lirateke Bigfinkelekin batera 2 puntu izango lituzkete mendiko sailkapenean, eta tarteko helmugen sailkapenean pasaera bakarrarekin, asteasun izan dugun pasaera bakar horrekin, Mika Bigfinkel izango genuke lehendabiziko postuan 3 punturekin, Oskar Bian bigarren eta 2 puntu izango lituzke Gomur Cantabria taldeko txirrindulariak. 74 kilometro geratzen dira helmugarako, lasterketa buruan hortxe jarraitzen du lehen aipatu dugun seikoteak, sendo jarraitzen dute erreleboetara, baina diferentzia lehen adunako igoera hartan, gutxi gora bera minutuaren bueltagoa zena, tropelak apur bat murriztu du, 40 segundo ingurura ekartzea lortu dute lasterketa buruko ziklistak. Une batetik bestera izango ditugu hementxe Bilabonan, helmuga puntutik nahikoa hurbil pasako dira, laster geroago bai pasako direla helmugatik bertatik Alkizarako bidea hartzeko, baina oraingoz hortxe berriz ere Bilabonara iritsi eta eskuinera egingo dute bidegurutzean, bidegurutze horretan eskuinetara hartu, Zizurkil Pasusetik igaro eta Asteasualdeko errepidea izango dute txirrindulari berriz ere jomugan, Asteasuko industriagunetik barrena, Asteasuko herrigunera itzuli eta handik
handi bueltan zizurkilera igo eta berriz ere adunak igoerari aurre egiteko. Esan bezala beraz, hortxe izango genuke, 5. itzulian sartuko dira une batetik bestera lasterketa buruan diren 6 txirrendulariak, eta hemen atzean, tropel nagusian, ikusi dugu, eten txiki bat izan dela, adunako jeitsiera horretan, talde ezberdinetako ordezkariak batu dira, tropel buru horretan, hortxe ari gara, besteren artean, Teknosilba taldeko ziklistak ikusten ditugu, Kaja Rural Aleakoak ere ikusten ditugu, High Level G-Sport taldeko ziklistak ere ikusten ditugu, Finisherrekoak ere ikusten ditugu, Extremadura taldekoak ere ikusten ditugu, Eulenekoak ere bai, beraz, tropel buru horretan ere bada mugimendua, bada zalaparta, hemen ere betzuk bere interesa jokatu nahi dituzte, eta apurka erritmoa bizitzen ari diren horretan, diferentzia ere pixkanaka bera ari da egiten. Hortxe da, tropel nagusi hori Bilabonako herrigunean, eskuinetara bidegurutzea hartu, eta jada Zizurkil pasusetik atera eta Asteasura bidean direnak, lasterketa buruan diren 6 ziklistak dira, gogoratu, hortxe ditugula, Ekai Morraz, Telkom taldeko ziklista, hortxe dugula Aitor Agirre, Euskadi Fundazioa taldeko ziklista Zumaiarra, Igor Iriarte, Grupo Eulenuk taldekoa, hortxe ditugula baita ere, Gomur Kantabriaren ordezkari bezala Oskar Bian eta Isaac Grafia, eta Mika Bigfinkel Esax taldeko ziklistak osatzen du lasterketa buruan den seikote hori. Une honetan, helmugarako 72 kilometro geratzen dira, 40 segundoko diferentziarekin jarraitzen dute lasterketa buruan diren 6 txirrindulariek, Asteasura bidean, 5. itzulia osatzen ari dira ziklista hauek, beraz, horrek esan nahi du, urrengo itzulian, jada, Alkizako gaina ere agertuko dela lasterketan, beraz, lasterketako puntu beroetara hurbiltzen ari gara, como decíamos, los 6 corredores que son cabeza de carrera cuentan con una ventaja de 42 segundos en estos momentos, tras ese cuarto paso por Aduna. Los 6 corredores que forman la escapada son Ekai Morras del conjunto Telkom On Clima Oses, Oscar Bian e Isaac Gracia del conjunto Gomur Cantabria Infinita, Mika Bigfinkel del equipo Esax, el corredor neerlandés de 19 años, y junto a ellos están Igor Iriarte, el corredor del grupo Eulen Nuk de 18 años, y Aitor Agirre, el corredor Zumaiarra de Euskadi Fundazioa, que el año pasado, por ejemplo, fue campeón de España contrarreloj sub-23 y ganó también una etapa en la Bidasoako Itzulia. Se dirigen hacia Asteasu, pronto entrarán en el polígono de esta localidad para volver otra vez por Zizurkil, afrontar por 5ª vez la subida de Aduna, y luego ya entraremos en los puntos calientes de la carrera. Aparecerá la subida de Alquiza, ese puerto de 2ª categoría con una extensión de 4,5 kilómetros, con una pendiente media de 5,6 kilómetros. Desde Alquiza quedarán otras 2 vueltas todavía, con esas 2 subidas a Muga Ranch, con esas pendientes del 9 y del 10%, con esa carretera estrecha. Por lo tanto, como decimos, cuando estamos a 70 kilómetros para la línea de llegada, todavía nos quedan muchos puntos calientes de esta 20ª edición de la Aistondo Clásico, Memorial Patxi Alkorta y Txomin Perurena, y mientras tanto seguimos viendo a los 6 corredores que son cabeza de carrera. A falta de 70 kilómetros para la línea de llegada, cuentan con una renta de 42 segundos sobre el pelotón perseguidor, y en ese pelotón hemos visto un pequeño corte en el último descenso de Aduna. Aparecían unidades de muchos equipos en cabeza del pelotón, pero también aparecían enseguida los corredores tanto del Caja Rural Alea como del Finisher como del Extremadura a controlar pues ese pequeño corte que ha podido surgir, y en estos momentos el pelotón compacto segundos sobre la cabeza de carrera que forman los 6 corredores ya mencionados. Bien bitartean hortxe, Finisher Kern Pharma taldeko ordezkariak orain, eta tropel buru horretatik hurbil, beraien taldekidea Cesar Pérez. Esan dugu, Espainiako kopako lehendabiziko lasterketa hartan, Guadianako zirkuitoko lasterketa hartan, 2. postuan sailkatu zen, Murtziako 20 urteko txirrindularia, aurtengo denboraldian, besteren artean, Esor Baskeko proba batean 7. postuan sailkatu da. Iaz esate baterako, Aistondo Klasikoa lasterketa honetan, 5. postuan helmugaratu zen, Santikutz
Espainiako kopako beste proba batean, Legazpiko proban, zazpigarren izan zen, Eibarko Balentziaga lasterketan ere, zazpigarren postuan helmugaratu zen, Guadalentingo itzulian etapa bat irabazi zuen, eta Gazteen sailkapena ere irabazi zuen, sailkapen nagusian laugarren izatearekin batera, beraz, 20 urteko ziklista gaztea, baina erakusten ari dena maila handia duela, iaz emaitza bikaina lortu zituena, eta esan bezala aurten ere denboraldiko lehendabiziko lasterketa nagusi horietan, Espainiako kopako Guadianako zirkuitoan bigarren postua lortu, eta gaurkoan, aipatu dugun moduan, 23 urtez azpikoen Espainiako kopako liderari dagokion elastikoa soinean duela, eta finixerrekoen gurpilaren inguruan eta une honetan aurre hartuta ere ikusten ditugunak, Caja Rural Alea taldeko ziklistak dira, Eneko Iparragirrek zuzendutako taldeak, gaurkoan hemen ditu Sergio Gerlings, Daniel Zepa, Pablo Lospitao, Dario Giuliano, Lucas Towers, Gorka Corres eta Elan de Larron sarako ziklista. Eta aurtengo demoraldian garaipenak lortu dituzten ziklistak ditugu. Sergio Gerlings bera, 22 urteko txirrindularia, aurten besteren artean, Memorial San Roma lasterketan etapa garaipena lortu zuen, sailkapen nagusian 5. postua lortu zuen, Guadianako zirkuitan 10. amaitu zuen, Guadalentingo itzulian etapa batean 3. postua lortu zuen, eta hortxe daude besteren artean, iazko denboraldian lortutako garaipenak, Pascual Montparler Memorialean garaipena lortu zuen, Castelloko itzulian ere garaipena lortu zuen, eta Murtziako hiriko kriteriumean ere nagusi izan zen Sergio Gerlings besteren artean. Hortxe ditugu Pablo Lospitao bera ere, 19 urteko ziklista, aurtengo denboraldian besteren artean Badajozen garaipena lortu dena, Guadianako zirkuitoan 4. postua erdietsi zuen ziklista, eta Gorka Corres bera ere, Gasteiztarra, etxeko ziklista, 19 urteko ziklista arabarrak aurten Ereñon garaipena lortu du, iaz Beasainen eta Lazkaon ere garaipenak lortu zituen, eta talde horretan baita ere, ziklista britaniar bat, Lucas Towers azpimarratu behar dugu, 21 urteko ziklista, aurten Guadalentingo itzulia 5. postuan amaitu du, eta iaz Euskal Herrian garaipenak lortu zituen, Balentziagaren oroimenezkoa irabazi zuen, Laukizko lasterketan ere Iturmendin ere nagusi izan zen, beraz, esaten ari garen moduan, banakako txirrindulariak ditu, Caja Rural Alea taldeak ere, eta honen bestean, hauek ere ziur azken kilometroietan protagonista izan nahiko dutela. Hortxe ditugu, Caja Rural Alea taldeko ziklistak, tropelaren buruan jarrita, Asteazura iristen, lasterketa buruan den seikotea, Asteazu zeharkatzen, eta atzetik datorren tropel nagusi hori, Caja Rural Alea taldeko ziklistek gidaturiko tropel nagusi hori, une honetan 38 segundoko atzerapenarekin. Hortxe ari gara, Caja Rural Aleak gaurko lasterketara ekarri dituen 7 txirrindularien izenak ikusten, palmaresak ere apur bat aipatu ditugu, eta Asteazutik ateratzen ari direnak, lasterketa buruan diren 6 txirrindulariak, Ekai Morraz, Oskar Bian, Isaac Grafia, Mika Bigfinkel, Igor Iriarte eta Aitor Agirre ditugu, Zumaiarra 21 urteko esan dugu, iaz garaipen ederra, garaipen politak lortu zituen txirrindulari, esate baterako, hortxe, Espainiako 23 urtez azpikoen erlokoaren aurkako txapelketa, eta hortxe Bidasoako itzuliko etapa bat ere, 21 urteko Zumaiarrak, iaz bere palmaresari erantzi edo gehitu zizkion garaipenak. Asteazutik atera eta berriz ere Zizurkilalderako errepidean lasterketa buruan den seikotea, hauek berean jarraitzen dute, hauek lanean errelebora zintzo pasatzen jarraitzen dute, badakite, beste irtenbiderik ez dutela, erreleboak ukatzen hasten baldin badira, garai honetan tropelak aidanean isante batean irentsiko dituela, eta horregatik ari dira oraingoz behintzat errelebotara zintzo pasatzen, erreleborik utzi egin gabe, oraintxe bertan Aitor Agirrek Ekai Morrasek hartu dio lekukoa Euskadi Fundaziokoari, une batetik bestera Isaac Grafia izango da gurpila hartu eta lasterketa buru horretan jarriko dena, baina esan dakoa, guztiak ere ondo pasatzen, guztiak ere lanerako daude, bada ulermena lasterketa buruko talde horretan, eta horrek ahalbidetzen du, neurri batean behintzat, diferentzia hori, une honetan, hortxe, 40 segunduren buelta horretan egotea, laster, eguneko tarteko 2. helmugatik igaroko gara, Zizurkilko gainean,
izango den bigarren helmuga, asteasu barkatu izan den bigarren helmuga horren referentziak ere izango ditugu, eta laster adunako igoera berri bat izango dugu. 5. igoko dute adunako igoera, modu horretan aipatu ditugun 5 itzuli horiek osatuko dituzte zirkuito laburrean, 14 kilometro terdiko zirkuito labur horretan, eta azken 3 itzulietan zirkuito horrek aldaera ezberdinak izango ditu. Esan dugu, 6. Alkizako igoera izango dute, horrek esan nahi du, laster, minutu gutxiren buruan, helmuga puntutik igaroko dela lasterketa, beraz, hementxe, Bilamonako helmuga puntu honetan, zuzengune honetan, gonbidatzen zaituztegu, txirrendularien pasaera hau ere gurekin batera jarraitzera, Alkizaldera egingo dute bertatik, gero ondoren berriz ere, asteasutik barrena zirkuituan sartuko lirateke, eta azken 2 itzuli hoietan, behin Bilabonara iritsita, ez dute asteasu aldera egingo zuzenean, baizik eta Mugarrantxiko igoera horri ekingo diote, aipatu dizuegun moduan, orotara 3 kilometro pasatxoko igoera, bataz beste ia 6ko penditzarekin, baina batez ere lehendabiziko zati horretan 9 eta 10 penditzak ere dituena. Beraz, esan genezake lasterketaren lehendabiziko zatia lasterre amaituko zaigula, laster egingo dituztela zirkuito laburrean osatu beharreko 5 itzuli horiek, eta jada lasterketak beste izaera bat, beste bilakaera bat, beste joko bat hasiko da laster, izan ere, une erabaki horrak apurka iristen joango dira. Aiztondo klasikoa, Patxi Alkorta eta Txomin Perurenaren memorialaren 20. ekitaldi honetan, goizean ere ipatu dugu, lekutan geratu dela, 2003. urteura, lehendabiziko ekitaldia egintzen urteura, eta aurten 20. ekitaldi honekin batera, indar berrituta itzuli den lasterketa da, Aiztondo klasiko ikusi dugulako, etorkizuna badagoela, adunan goizean ikusi ditugun aurren jinkanan parte hartu duten gaztetxoi guztiekin badagoela etorkizuna, badagoela afizioa, beraz, iraun dezala, gutxienez beste 20 urte, gaur egun dagoen bezain, osasuntxu Aiztondo klasikoak. 75 kilometro helmugarako une honetan, zizurkilen gora ditugu lasterketa buruan diren 6 txirrindulariak, 37 segundoko tartea une honetan, lasterketa buruko 6koteak tropelari ateratzen diona, eta esan dugune, apurka, behin zizurkilgo jeitxiera osatuta aduna igo, eta hementxe, helmuga puntutik igaroko dira txirrindulariak Alkizaldera egiteko. Restan 65 kilómetros para que concluya esta 20ª edición de la Aiztondo Clásicoa. Los 6 corredores que son cabeza de carrera cuentan en estos momentos con una renta de 37 segundos sobre el pelotón perseguidor. Recordamos que los 6 corredores que forman la escapada son Ekay Morras del Telkom, Óscar Bian e Isaac Grafía del equipo Omur Cantabria, Mika Bigfinkel del equipo Esax, Igor Iriarte del grupo Eulenuk y Aitor Aguirre, el corredor Zumayarra del Euskadi Fundazioa. Y ahí vemos en el pelotón a los corredores del equipo Caja Rural Alea comandando este pelotón principal. Aparecen también algunas unidades del equipo Cortizo. Ahí vemos también a los corredores del Extremadura, con el líder de la Copa de España en la categoría élite, José María Martín, en esas primeras posiciones. Y como decíamos, tras el paso de Aduna completaremos las 5 vueltas al circuito de 14,5 kilómetros, y luego ya empezaremos a afrontar esas 3 últimas vueltas. En la 6ª vuelta tendremos la subida de Alquiza, con ese puerto de segunda categoría, con una extensión de casi 5 kilómetros al 4,5%, y luego ya afrontaremos en las 2 últimas vueltas esas 2 ascensiones a Mugarranch, con una longitud de 3,5 kilómetros y una pendiente media del 5,6%, pero con esas rampas en los primeros compases de la ascensión que alcanzan el 9% y el 10%. Ahí vemos a los 6 corredores que siguen en la escapada, hablando entre ellos, pasando bien al relevo, manteniendo esa diferencia de 37 segundos sobre el pelotón, a falta de 64 kilómetros para que termine esta carrera, la Aiztondo Clásico en su 20ª edición, el memorial Patxi Alkorta Txomin Perurena. Como decimos, los 6 escapados a punto de empezar ya la 5ª ascensión al alto de Aduna, ese alto de 800 metros al 8%, y tras el paso por Aduna pasarán por aquí, por la línea de llegada, para afrontar esa subida de Alquiza, ese puerto de segunda categoría, y en las dos últimas vueltas tendremos la doble ascensión
a Muga Ranch. 63 kilómetros para la línea de llegada, 35 segundos de renta para la escapada que forman 6 corredores: Ekay Morras, Óscar Viaña, Isaac Gracia, Mika Bigfinkel, Igor Iriarte y Aitor Aguirre de Euskadi Fundación. En el pelotón, como decimos, los corredores del Caja Rural Alea que han tomado la responsabilidad, que han tomado la iniciativa y que siguen tirando, como decimos, para intentar reducir la diferencia sobre la cabeza de carrera, que en estos momentos es de 33 kilómetros. Laster izango ditugu, lasterketa buruan diren txirrindulariak adunako igoeran, 5. aldiz izango dute igoera, eta bien bitartean hementxe ari gara, Bilabonako helmuga puntu inguru honetan, lasterketaren hasiera iragartzen duten txirrindulariak ez, autoak eta ibilgailuak ikusten, txirrindulariak bien bitartean, zizurkilgo jeitsiera amaitu pelotoikoak behintzat, eta adunaldera iristen ari dira, Caja Rural Alea taldearen lana ari da fruituak ematen, eta une honetan diferentzia, lasterketa buruko seikotea, adunako igoera 5. ez egiten astera doan unean bertan, minutu erdi ingurura jeistea lortu dute, esan dugu, hauen zangoetan ere, nekea pilatzen joatea normala izango dela, 6 ziklista ari direlako erreleguan, eta atzean, tropel nagusian jendea, oraindik ere indarrak gordean dituela delako, Maldangora ditugu lasterketa buruko 6 ziklistak, une honetan 31 segundoko diferentziarekin tropelarekiko, eta hemen ari gara, Bilabonako helmuga puntu inguru honetan, ari da jendea pilatzen, eta ikusten ditugu, bandera moreak, puxika moreak ere ikusten ditugu, txirrindularia pasatzen direnean, bandera eta puxika horiek astintzen ditugun, txirrindulariak animatzeko baliatzen dugun, zeko izitik ere aipatzen ari garen moduan, gaur martxoak 8 ditu, gaurkoan emakumeen nazioarteko eguna da, eta Aiztondo klasikoaren antolakuntzak, Aiztondo klasikoa lasterketak berak ere, bat egin du, hasieratik eguneko aldarrikapenekin, eta lasterketa bera ere, berdintasuna sustatzeko, balore horiek sustatzeko tresna edo erreminta gisa ibili nahi du. Horren bestean, ikusten dugu, helmugako arkuan bertan ere, badirela zapi moreak, txirrindulari guztiei besoko moreak manatu zaizkie, antolaguntzako kideak ere besoko moreak dituzte, beraz esan bezala, Aiztondo klasikoak ere bat egiten du, martxoak 8arekin bat egiten du emakumeen nazioarteko eguneko aldarrikapen guztiekin. Adunan gora lasterketa buruan diren txirrindulariak, baita pelotoikoak ere, eta diferentzia nabarmen ari da bera egiten, eta hor ari gara ikusten, Fabrizio Krotzolo Tekno Silva taldeko ziklistak adunako igoera honetan tropeletik aurrera egin, metrotxo batzuk hartu eta lasterketa buruko ziklistekin bat egin nahi duela. Esan bezala, hortxe dugu Fabrizio Krotzolo, Argentinarra, 181 dortxalarekin, Tekno Silva taldeko txirrindularia, goizean aipatu dugun bezala, Espainiako kopako taldekako sailkapenean lidertzan den taldea da, Tekno Silva taldea, eta sasoiko daudela erakutsiz, adunako 5. igoera honetan, Fabrizio Krotzolo, 19 urteko ziklista argentinarrak, aurrera egitea erabaki du, tropeletik aurrera egin, eta lasterketa buruarekin bat egiteko autua egin du, esan behar dugu, aurtengo demoraldian, Guadianako zirkuituan, Espainiako kopako lehendabiziko proba horretan, 3. postuan helmugaratu zela, eta lortu du, Fabrizio Krotzolok lortu du lasterketa buruko ziklistekin bat egitea, eta orain tropelean ere mugimendu gehiago ikusten ditugu, adunara iristen ari diren honetan, tropel buruan Caja Rural Aleako ziklistak genituen, desagertu zaizkigu orain beste talde batzuetako ziklistak ikusten ditugu, Finisher Care Farmakoak ikusten ditugu, Euskadi Fundazioak ere ikusten ditugu, Lasalekoak ere ikusten ditugu, High Levelekoak ere ikusten ditugu, beraz, ari da lasterketak aurrera eginala, lasterketaren bilakaera hori ere aldatzen, esan bezala, Fabrizio Krotzolok lortu du lasterketa buruko seikotearekin bat egitea, honen bestean 7 ziklista izango genituzke une honetan, eta tartean, Fabrizio Krotzolo bera esan dugu, Guadianako zirkuitoan, aurtengo Espainiako kopako lehendabiziko lasterketan 3. postua lortu, eta jada lehendabiziko mugimendu interesgarriak egiten ari dena. Tropelean izan den, nahasmen horrek ze sortu du, zer egin du, diferentziak bera egitea, helmugarako 61 kilometro geratzen direnean, 16 segundora murriztu du tropel nagusiak lasterketa buruarekiko zuen atzerapena, horrek esan nahi du, tropelak bizi goduela, iesaldi saiakera horien ostean, bizi-bizi egin duela adunako igoera hori, eta lehen aipatzen genuen, minutu erditik orako diferentzia zena, 16 segundora ere ekarri dute, eta hor ari gara ikusten, Fabrizio Krotzolo bera, 19 urteko ziklista argentinarra, Tekno Silva taldeko ordezkaria, atzera begira, erreferentzien bila, Aitor Agirrek ere
atzera begiratzen du, tropel nagusi hori hurbilote duten begiratzeko, baina oraingoz elkarri begiratu elkarrekin hitz egin bai, baina errelebora ondo pasatzen jarraitzen dute, aipatu dugun zazpikote horrek, azkena iritsi dena, aipatu dugun Tekno Silva taldeko Fabrizio Krotzolo izan da, eta hortxe ditue, Gomur taldeak Oskar Bian eta Isaac Grafia, Igor Iriarte Grupo Eulenuk taldekoa, Aitor Agirre Euskadi Fundaziokoa, Mika Big Finkel Esax taldekoa, eta Ekai Morras genituzke, lasterketa buru hori osatzen duten zazpi txirrindulariak. Tropelean, behin adunako jeitxira osatuta lasaitasuna, baina bada mugimendu txikinen bat, txirrindulari pare batek aurrera egin edu, metro batzuk hartu nahi dituzte, Euskadi Fundazioa taldeko kide batek ere beraiekin bat egin nahi du, eta lotura lanean datozen bestein bat ziklisten lanari esker ikusiko dugu, mugimendu honek fruiturik ematen ote duen edota lasterketa kontrolpean eramateko autua egina duten taldeek, bai hortxe ikusten ari gara, itxi dutela zulo hori, eta bai Finisher Kern Farmakoak, bai Caja Rural Aleakoak, hortxe erne dabiltza lehendabiziko postu horietan, lasterketa buruan osatu den zazpikote hori, areagotu ez dadin talde handiago bategin, gero aurrera begira, beraiek beren aukera jokatu nahi dituztenean, arazo horik ez izateko. Hortxe ikusten dugu, Bilabonara iristen ari dela lasterketa burua osatzen duen zazpikote hori, une batetik bestera izango ditugu hementxe helmuga puntuan lasterketa buruan diren zazpi ziklistak, baina gertu dute, tropel nagusia nahikoa gertu dute, azken erreferentziaren arabera, 12 segundoko tartea izango luke lasterketa buruan den zazpikotea gatzeti datorren tropelarekiko, esan dugu, tropelean adunan izan dela zalapartapur bat, baina behin adunako jeitxiera hori amaituta, nahikoa lasa izetu zela, zurutxo bat itxi ostean, laster ikusiko dugu, tropelak ze irudi erakusten digun, jazarpen erritmo horri, eusten ote dioten, edota lasterketa buruan den zazpikote horrek oraingoz behintzat hautagai nagusiak ez ote dituen gehiegi kezkatzen eta beraiei bidea egiten usteko moduan ote diren. Zazpi ziklista Gomurrek bi ordezkari ditu, beste ziklista guztiak bakoitza talde ezberdinetakoak dira, horrek akaso ere Gomurrengoengan jarriko du erantzukizunaren zati handiago bat, baina une batetik bestera esan dugu Bilabonako helmuga puntu honetatik zeharkatzen ikusiko ditugula, pasatzen ikusiko ditugula lasterketa buruan diren zazpi txirrindulariak une oro atzera begira ikusten ditugu, eta helmuga puntutik pasatzen direnean, zaleen hemen helmuga puntuan bildu diren zaleen txaloak jasotzeko aukera duten, Puxika Moreekin ere animatzen ditugun txirrindulariak, giroa sortzen dugun, Aiztondo klasikoaren 20. ekitaldi hau, unerik garrantzitsuenetan, unerik bere honetan sartzen ari delako helmugarako une honetan. 59 kilometro geratzen dira, eta hortxe jada une batetik beste hementxe helmuga puntutik pasatzen lasterketa buruan diren zazpi txirrindulariak oraintxe igaro dute helmugako arrastoa, hauek pixkanaka Alkizara bidean joango dira, eta hortxe pelotoi nagusia ere jada zuzengune nagusi honetan sartuta, 15-14 segunduko tartea erakusten digu GPS-ak lasterketa buruko zazpikotearen eta atzetik datorren tropelaren artean, hementxe tropela ere helmuga puntutik pasatzen ari denean, beraz guztia airean, guztia erabakitzeke Aiztondo klasikoaren 20. ekitaldi honetan une batetik bestera lasterketa buruan den zazpikotea Alkizara bidean izango da, eta tropela berriz gertu dute, eta orain badirudi haizea ere jotzen ari dela, eta horrek ere ziklisten ibilia zaildu egiten duela, iesaldian direnengan neke gehiago eraginez, erosoago denez noski, haizea dagoen unetan tropelaren babesean joatea, baina horari gara ikusten, Kai Morrasun honetan, Telko Klima Osez taldeko ziklista lasterketa buruan jarrita, berari orentxe gurpila hartu eta errelebo eskainiko diona Oskar Bian, hortxe da Isaac Grafia bera ere, Fabrizio Krotzolo, Aitor Agirre, Igor Iriarte eta Mika Big Finkel lasterketa buruan diren 6 txirrindulariak Bilabonatik atera iruraldera egin, eta laster apurka datozen minutuetan Alkizako maldetan gora ikusiko ditugu. Ahí seguimos viendo a los 7 corredores que son actualmente cabeza de carrera. Teníamos una fuga de 6 unidades y en la última subida de Aduna ha saltado del pelotón principal el corredor argentino Fabrizio Krotzolo del conjunto Tekno Silva y ha podido enlazar con los 6 corredores que eran cabeza de carrera. Por lo tanto, tenemos una fuga de 7 unidades con Fabrizio Krotzolo.
los dos corredores del Gomur, Oscar Bian e Isaac Grafia, Igor Iriarte del equipo Grupo Eulen Nuc, Aitor Aguirre de Euskadi Fundazioa, Ekai Morras del Telkom On Clima OSES y el corredor neerlandés de 19 años, Mika Bigfinkel del equipo ESAX. Ahí vemos al pelotón principal que está accediendo ya a la Nacional 1, la carretera Nacional 1, para hacer ese tramo entre Villabona e Irura antes de afrontar la ascensión a Alquiza, y el GPS nos muestra una diferencia de tan solo 8 segundos para los corredores, para los 7 corredores que son cabeza de carrera. Por lo tanto, se puede prever que en pocos kilómetros el pelotón alcanzará la escapada y afrontarán todos en el pelotón esta subida al puerto de Alquiza de segunda categoría. Como decíamos, una subida de 4,5 kilómetros al 5,6%. Y vemos que dentro de nada, de un momento a otro, el pelotón absorberá a los 7 corredores escapados y por lo tanto terminará esta escapada de la primera parte de la jornada de la 20ª edición de la Aistondo Clásico Apache Alcorta Memorial, y por lo tanto esperamos más ataques en los próximos kilómetros, probablemente en esa subida a Alquiza. Y es al día oraintxe irentsi du tropelak, high leveleko ziklistek egin dute azken kilometroetako jazarpen lan hori, beraiek ari dira orain ere tropel nagusi hori gidatzen, bat errepide nazionalean metrotxo batzuk egin, Bilabona eta Irura arteko zati horretako metrotxo batzuk egin, eta berriz ere, Laskibar industrialde inguru horretatik barrena, tropel nagusi hori Irurako kaleetan izango da une batetik bestera, eta behin Irurako kaleak atzean utzita, no eta igaro, eta Alkizan gora izango ditugu. Esan dugu, 4,5 kilometro igoera izango dutela, bigarren mailako igoera, eta bataz beste 5,6ko penditza. Eta horre izan delako, txirindulariren batzuk kateatu edo egin dira, ez du ikusi inor hori denik, baina horre batzuk alde batera eta bestek bestera egin behar izan dute, eta honen bestean, tropele nagusi hori, ari gara ikusten, gure usten arabera, iesaldian ziren ziklista guztiak irentsi ditu tropel nagusi horrek, Irurara iristen ari den tropel nagusi horrek, eta esan dugun moduan, high level G-Sport taldeko ziklistak dira une honetan. Aistondo klasiko amaitzeko 56 kilometro geratzen diren une honetan, apur bat erritmoa jartzen ari direnak. Etenaldi txiki bat egingo dugu, eta berehala instante batean Alkizako igoerarekin izango gara.
ziklista guztiak helmugarako 54 kilometroren faltan hortxean eta atzean utzi, eta Alkizalderako igoera egiten ari dira, esan dugu bigarren mailako igoera dutela, bataz beste 5,6ko penditza eta 4 kilometro terdiko igoera, zatirik gogorrenak hemen ere lehendabiziko metro egiten dituzte, eta Caja Rural Alea taldeko ordezkariak dira, Tropel buruan txirrindulari bat jarri eta erritmoa markatzen ari direnak, Euskadi Fundazioko ordezkaritza ere lehendabiziko postu egitatik hurbil ikusten dugu, finisher Kern Farmakoak ere bai, Gomur Kantabriakoak ere hortxe ditugu, beraz, talde ezberdinetako ordezkariak, talde garrantzitsuetako ordezkariak, dena esaten hasita pixkanaka Tropel buru horretara hurbiltzen ari direnak, Espainiako kopako liderra bera ere hortxe ikusten dugu, liderran elastikoa soinean duela hortxe ikusten dugu, Cesar Pérez, 23 urtez azpikoen sailkapen horretako lehendabiziko sailkatua, Guadianako zirkuituan bigarren postua lortuta, finisher taldeko murtziarrak esan bezala 23 urtez azpikoen Espainiako kopako lideraren elastikoa soinean baitan ama, gaurko Aiztondo klasikoa, Patxi Alkorta eta Txomin Perurenaren memorial honen 20. ekitaldi honetan. Caja Rural Aleakoak desagertu dira lehendabiziko postu egitatik, eta une honetan finisher Ken Farma taldeko ziklista bat da, helmugarako 54 kilometro geratzen diren honetan, Alkizako igoera gidatzen ari den txirrindulari, Alkizako igoeran erritmoa jartzen ari diren ziklistak finisher Kern Farmakoak dira, eta hortxe ditugu, bi ordezkari jarrita, hauen gurpilera, Euskadi Fundazioa taldeko beste bi ordezkari ikusten ditugu, finisherreko gehiago ere badira lehendabiziko postu egitatik hurbil, Telkon taldeko ziklistaren bat ere hortxe ikusten dugu, Esaksekoren bat ere bai, Caja Rural Aleakoak apur bat atzeratuago, baina esan bezala, finisher taldeak badirudi Alkizan erantzunkizuna hartu nahi duela, erritmoa gogortzen ari dira talde Nafarreko ordezkariak, Ander Altuna zuzendariak errepide hauek zoragarri bikain ezagutzen ditu, eta zerbaitegatik jarriko zituen lanean bere taldeko ziklistak diogun moduan, helmugarako 54 kilometroren faltan, 3 ordezkari Tropel buruan jarrita, lanerako daude finisher Kern Farma taldekoak, badituzte, gaurkoan ere protagonista izan daitezken ziklista ugari, beraien talde horretan, eta ikusiko duen, oren aldeko auto egiten otu duten, Espainiako kopako 23 urtez azpikoen sailkapen horretan lidertzan den Cesar Pérezen aldeko autua egiten ote duten, edota taldeko beste ordezkariren batek ere izan ote dezakeen aukera lasterketaren azken kilometro hoietan garaipenaren lehia horretan sartzeko. Hortxe, Alkizan gora lasterketa buruan den Tropel buru horretako ordezkaritza, Alkizak behin helmuga Alkizako mendate pankartak gaindituta, hortxe, 82 kilometro osatuak izango dituzte, horrek esan nahi du, azken 50 kilometroetan sartuko ginatekeela, Aiztondo klasikoaren azken 50 kilometroak izango direla behin Alkizako gaina gaindituta, eta gogoratu, azken bi itzuli horietan mugarrantxeko igoera ere izango dutela txirrindulariek, esan dugu, 3 kilometro pasatzeko igoera dela, baina hainbat unetan 9,9 eta 10,10ko penditzak ere badituena. Orain, finisher Kern Farmakoen aurrean jarrita, beste talde bateko ziklista batek erritmoa bizitu eta aurrera egin nahi du, protagonista izan nahi duen beste txirrindulari bat, lasterketa burura etorri nahian dabilena, ikusiko dugu, Tropelak baimenik ematen ote dion, finisherrek gertutik lotu nahi du eraso saiakera hau, eta hortxe, bien bitartean, ritmoa aldatu eta Tropeletik aurrera egin nahi duen ziklistak hortxe jarraitzen du alegin bete-betean, atzera begiratzen du, zulo txiki bat zabaldu duela ikusi du, baina finisher Kern Farmakoek, 2 ordezkari badituzte Tropel buru horretan jarrita, eta ez diote urrunegi joaten utzi nahi, eta badirudi, finisherrekoen lan horrek bere fruitua emango duela, eta Tropeletik aurrera egiten saiatu den ziklista honen saiakera hau bertan bera uzteko moduan izango direla, esan dugun bezala talde Nafarreko kideak, eta hortxe, Tropeleko bigarren postu horretan aurretik duen taldekideari aginduak emanaz edo berarekin hizketa, Cesar Pérez bera ikusten dugu. Guadianako zirkuituan bigarren sailkatu ostean esan dugun bezala, finisher taldeak Espainiako kopako 23 urtez azpikoen sailkapen horretan, lehendabiziko poston duen txirrindularia, ez dakigu, taldekidei erritmo apur bat jeisteko eskatu ote dien edo zer, kontua da,
tropeletik aurrera egin da eraso saiakera hori egin duen ziklistak bere bidea egiten jarraitzen duela, tartetxoa zabaltzen jarraitzen duela, eta orain bere gurpilaren bila talde gehiagotako ordezkariak ateratzen ari direla, eta beraz Finisher Kern Pharma taldeko ordezkariek jarria zuten erritmo hori apurtu, eta bi txirrindulari behintzat ari gara ikusten Alkizako igoera honetan, tropeletik aurrera egin metro batzuk hartu, eta tartetxo bat zabalduta aurrera egin dutenak. Laster izango gara, ziklista hauek nortzuk diren esateko moduan, baieztatzeko moduan, baina esan dako, oraingoz behintzat, tropelean Finisher Kern Pharma taldekoa jartzen ari ziren erritmo horri nolabait apurtu, eta bi ziklistek tartetxo bat zabaltzeko modua izan dute, 45 segundoko tartea izango da une honetan daukatena, eta Alkizako mendate pankartara bidean, bi ziklista hauek izango genituzke, une honetan lasterketa buruan direnak, tropelarekiko, pixkanaka tartetxoa zabaltzen ere ari direnak. Hortxe pasadira bi txirrindulari horiek, lasterketa buruan ditugun bi ziklista horiek une honetan Alkizako maldetan gora, pixkanaka igoeraren azken zatira ere ari dira hurbiltzen, eta bien bitartean Finisher Kern Pharma taldeko ziklistek jarritako erritmoak albidetzen du nolabait ere zulo handiegia ez izatea, eta jeitsirari begira bikote hau nolabait ere kontrolpean izatea, baina egiten ari diren alegina ere ari zaie pixkanaka bere fruitua ematen, eta egia da tropelak lasterketa buruan den bikote hau gertuago ere izan duela, pixkanaka tarteak hortxe bere horretan jarraitzen du, apur bat orain badirudi igoerak ere apur bat penditza galdu duenean Finisher Kern Pharma taldekoen lana ere eraginkorragoa ari dela izaten. 3 txirrindulari ditu aurretik Cesar Perezek, bere gurpilan beste bat, honen bestean Finisher Kern Pharma 5 txirrindularirekin izango genuke tropel buru horretan une honetan, beraien gurpiletik gertu ikuste ditugu Euskadi Fundazioko txirrindulariak ere, Kaja Rural Aleakoak ere hortxe ikuste ditugu, Bigorriaz Baixasakoak ere ez dabiltza oso aparte, beraz, pixkanaka Alkizako igoera hau, diferentziak behera egiten ari dela dirudi, tropelarekiko lasterketa buruko bikoteak duen diferentzia behera egiten ari dela dirudi, ala da, une batetik bestera, ondo bidean badirudi Finisher Kern Pharma taldeko ordezkariek harrapatu egingo dituztela lasterketa buruan diren bi ziklista horiek, esan dugu, penditzak ere bera egin duenean, albidetu duela Finisherrekoen lana eraginkorragoa izatea, eta egia da, lasterketa buruan izan dugun bikote honek tarte zabalagoa ere izan duela tropel nagusiarekiko. Hortxe jarraitzen dute, Finisherrekoek 5 ordezkari tropel buru horretan jarrita, une batetik bestera egingo dute lasterketa buruko bikotearekin, saiakera hau ere beraz, bertan bera utziko dune batetik bestera favorito gehientsuenak, oraindik ere pilatzen dituen tropel nagusi horrek. Finisherrekoek jarraitzen dute jazarpen lan horretan Alkizako maldetan gora, eta orain iesean ziren biak harrapatuta, berriz ere tropel nagusia bat eginda Finisher Kern Pharma taldeko ziklistak tropel nagusi hori gidatzen hortxe dute, 4. postuan jarrita Cesar Perez, Guadianako zirkuituan 2. egin, eta Espainiako kopako 23 urtez azpikoen sailkapen nagusi horretan, lehendabiziko postuan dagoen txirrindularia, maillot berezi hori ere soinean duen txirrindularia, eta hemen bien bitartean, Bilabonako helmuga honetan haizea ari da, gogor jotzen, bazterrak gogor astintzen, eta ikusiko dugu, lasterketaren bilakaeran haizeak ere eraginik izan ote dezakeen azken kilometro hoietan. Apurka ari da Finisher taldeak idautako tropel nagusi hori, Alkizako igoera hori ere osatzen, orain arte lanean izan den txirrindularia kendu da tropel burutik, eta orain beste puntutxo bate, erritmoari beste puntutxo bate zerri nahi dio Finisher taldeko beste taldekide batek, laster izango dira Alkizako mendate pankartan, gogoratu, Alkizako mendate pankarte igarota 50 kilometro geratuko zaizkiola Aiztondo klasikoaren 20. ekitaldi honi, eta Finisherrekoek erritmo gogorra jarri nahi dute. Finisherrekoek bizi amaitu nahi dute igoera, jendea tropelean sufritzen ikusten da, tropela gero eta luzeagoa da, eten txikiren bat edo beste ere eginda, eta beraz Finisher Kern Pharma taldeko ziklistak igoera honetan, Alkizako igoeran jarri duten erritmoak, galbaelanak behintzat egingo ditu, pelotoi handi hori
murriztuta iritsiko da azken 50 kilometro hauetara eta finisherrekoen helburua hori baldin bazen, hori behintzat lortu dute, lasterketa astintzea lortu dute, tropel nagusi hori astintzea lortu dute, eta orain beste taldekide batek egingo ditu azken metroa, bien bitartean Kortizo taldeko ziklista bat, Caja Rural taldeko beste bat gurpilan duela aurrera egin nahian, mendiko pankarta gainditu dute, Alkizanda Aiztondo klasikoaren 20. ekitaldi hau eta une honetan, Kortizo taldeko ziklista bat talde nagusia gidatzen, jeitxiera, Asteasu alderako jeitxiera egiten hasiko dira une batetik bestera, eta esan bezala, finisher Kern Pharma taldeak egindako lanari, orain Kortizo taldeko ziklista batek eman nahi dio jarraipena ikusiko dugu, jeitxieran zertan geratzen den gauza, ea berrimo bizi horrengatik atzera geratu diren hainbat ziklistak berriz ere bat egiteko modu ote duten, edo zertan iristen den lasterketa burua tropel nagusia ibilbideko azken zati horretara, gogoratu behin Alkiza gaindituta, berriz ere Asteasu aldera jeitsiko direla, Asteasu igaro, Zizurkilera, Adunako igoera egin, eta Bilabonara iristen direnean, azken bi itzuliak geratuko zaizkigula, eta azken bi itzuli horietan mugarrantxeko igoera izango dute. Menos de 50 kilómetros para que termine esta 20ª edición de la Aiztondo Clásico A. El pelotón acaba de coronar el Alto de Alquiza de segunda categoría. El equipo finisher ha impuesto un ritmo muy alto durante toda la subida y eso ha provocado cortes en el pelotón principal, y ahora el equipo navarro le quiere dar continuidad a ese trabajo realizado durante el ascenso, también en el descenso, y están bajando a una gran velocidad hacia Asteasu cuando estamos, como decimos, a menos de 50 kilómetros para que termine esta 20ª edición de la Aiztondo Clásico A. Ahora bajarán a Asteasu, llegarán a Zizurkil y tras pasar por Zizurkil afrontarán por sexta vez la subida de Aduna, y cuando los corredores lleguen a Villabona afrontarán los dos últimos giros al circuito con esas dos subidas, con esa doble subida a Muga Ranch, con esa subida de 3 kilómetros y 100 metros, con una pendiente media del 5,6%, pero como decimos, sobre todo en los primeros metros, las pendientes alcanzan el 9 y el 10%. Sigue comandando el grupo principal, el equipo finisher, conduciendo ese descenso hacia Asteasu. En pocos minutos llegarán a Asteasu, luego subirán a Zizurkil y luego afrontarán ya, como decimos, esa sexta subida al Alto de Aduna. El pelotón principal compacto, ha habido cortes, como hemos dicho, en la subida. Ahora vemos a grupos que van rezagados intentando enlazar otra vez con el pelotón principal, pero ya veremos cuando termine el descenso, en esos kilómetros de llano hacia Asteasu, a ver en cuanto se recompone este pelotón principal, pero decimos que el equipo finisher le quiere dar continuidad a ese buen trabajo realizado en el ascenso, también en el descenso. 48 kilometro helmugarako, eta esan dugu finisher taldeak igoeran egin duen lanari jarraipen eman nahi diola jeitsierako lehendabiziko zati honetan. Asteasura bitartean ez dute inor erlaxatuta joateri nahi, ez dute atzean geratu den jendea berriz ere lasterketa buruko talde nagusi horretara iristerik nahi, eta orain bestean bizi-bizi ari dira jeitsiera egiten, eta oraingoz ikusten ari garen moduan fruituak ematen ari da ritmo bizi hori izan ere, igoerako azken zati horretan atzera geratu den, tropel nagusitik atzera geratu den jendea zailtasunak ari da izaten lasterketa gidatzen duen tropel nagusi horrekin bat egiteko. Hortxe, finisherrekoak alegin bete-betean, hortxe dakarte Cesar Pérez, Espainiako kopako 23 urtez azpikoen sailkapen nagusi horretan, Godienako zirkuituaren ostean lidertzan den txirrindularia, eta beste bat taldeetako ordezkariak ere ikusten ditugu, baina jeitsierak gidatzen, jeitsieran gidari lanak egiten finisher taldeko ziklistak ikusten ditugu, eta hortxe, eten bat badago, eten horieko 26 segundukoak izan daitezke, ikusiko dugu nor dagoen aurrean, nor dagoen atzean, ea Asteasura iristen diren neurrian, lasterketaren egoera birkokatzen joateko modua daukagun, eta horren arabera, aurrean nor dagoen, eta atzean nor dagoen jakiteko modua baldin badaukagu, lasterketaren azken kilometroiei begira, lasterketak izan dezakeen bilakaeraren aurrean ere, modu batera edo bestera jokatuko duten taldeak ikus ditzakegu. Behin jeitsiera amaituta orain, hortxe, finisher Kern Pharma taldekoak atzera begira, Caja Rural Alea taldekoak ere atzera begira, tropel nagusia ditu genioken, lehendabiziko talde horretan
une honetan ez dakit, 15-20 ziklista izango dira, atzetik gehiago sartzen ere dira, eta Caja Rural aleak jarraipena eman nahi dio, jaitsierako erritmo biziari jarraipena eman nahi dio Caja Rural alea taldeak, hauen intereserako ona da talde txiki edo talde murritze horretan lasterketan lehiatu alizatea, eta Caja Rural aleako ziklista bat orain asteasurako bidean, errepide estu horretan erritmoa bizi-bizi mantendu nahian, bere gurpilaren bila zulua itxinaian ikusten dugu, finisher Kern Pharma taldeko ordezkari bat, hortxe bere gurpilean Cesar Pérez duela, laugarren postuan Kortizo taldeko ziklista bat datorrela uste dugu. Beraz, lasterketa apurtuta, Alkizako jeitsiera honen ostean, lasterketa apurtuta, orain Caja Rural aleakoak hor keinu bat egin du, ez dakit erlebora pasatzeko edo, eskatu die berarekin zirenei, finisherrekoak hartu du orain, lasterketa buruan errelebo horretan erritmoa jartzeko ardura, Cesar Pérez Caja Rural aleakoaren gurpilean jarrita, Kortizo taldeko ziklista bat, Teknosilbako bat ere bai, eta okerrez pagaude, Euskadi Fundazioko ziklista bat izan liteke une honetan, lasterketa buruan dauden 6 txirrindulari hoiek osatzen duten taldetxo horretan dauden ziklistak, finisherrek 2 izango lituzke, Caja Rural aleak ziklista bat izango luke, hortxe ari gara ikusten, 22. dortxalarekin, besteren artean hortxe daukagu Iker Gomez bera, 13. dortxalarekin Pablo Lospitao izango genuke Caja Rural taldeko ordezkaria, beraz, seikote horretan joango gara, apurka, lasterketa buruan une honetan dauden 6 ziklista hoien izenak esaten, talde hori osatzen duten ziklista nortzu diren aipatzen, hoie behintzat ikusi ditugu, Iker Gomez, 18 urteko Altsazuko ziklista, Cesar Pérez bera ere hor da, beraz, 3 identifikatuta izango genituzke, asteasura iristen ikusten ditugu, baina atzetik batu zaizkie, atzetik etorri zaizkie ziklista gehiago, beraz, seikote hori talde handiago batean bihurtu da, asteasura iritsi bitarte honetan, beraz, orain zizurkiladerako ordekako kilometroetan ikusiko dugu, nola antolatzen diren talde honetan dauden ziklista guztiak, ordezkari baino gehiago ditu duen taldeek ze jarrera hartzen ote duten, eta horren arabera, ikusiko dugu atzean ere, jazarpenrako zenbaterainoko indarra dagoen, ikusiko dugu zenbaterainoko taldea osatzen den asteasunda. Aiztondo klasikoaren 20. ekitaldi hau, Pablo Lospitao bera, horre berriz ere buruan jarrita ikusten duguna, asteasutik irtetzeko biribilgunean dira, laster izango dira zizurkilaldera, baina orain badirudi, geldialdi moduko bat edo badagoela, guztiak berriz ere bat egiteko moduan izango direla, guztiak edo behintzat Alkiza, lasterketa buruko talde nagusi horretatik nahikoa hurbil pasadutena, baina batzuk jarraipen eman nahi dute. Eta Euskadi Fundazioa da, eta lasterketari jarraipen eman nahi dion hoietako talde bat, Euskadi Fundazio ordezkari bat orain, asteasutik ateratzerako honetan, lasterketa buruan jarri dena, Samuel Fernández bera izango genuke, lasterketa buruan jarri eta erritmoa bizitu nahi izan duena, baina Caja Rural alea taldeko Pablo Lospitao bera izan dela uste dut zuloa itxi duena, orain talde txorre jarraipen eman nahi dio, baina gero eta gehiago dira, taldetik atzetik aurrera taldera sartzen ari direnak, ikusiko dugu, erritmoa bizi mantentzeko alegin hauetakoren batean, eten txikiren bat sortzen ote den, lasterketa buruan talde txoren bat sortzeko, edota hemen ikusten ari garen, talde nagusi jada deitu dezakegun hau, izan ote daiteken azken kilometroetan lasterketa lehiatuko duena. Oskar Bian ikusten ari gara, hor lehen iesean ibili dena, asteasutik zizurkilalderako errepidean, une batetik bestera laster azken 40 kilometroetan sartuko da Aiztondo klasikoaren 20. ekitaldi hau, finisher Kern Pharma taldeko ziklista bat buruan jarrita bere gurpilean. Kortizoko bat, hauen gurpilean Euskadi Fundazioak badu ordezkaritza, Extremadura taldekoak ere ikusi ditugu, gogoratu, Jose Maria Martín dela Espainiako kopako elite mailako lidera, Guadianako zirkuitoa irabazita, bere taldekideak ere agertu dira, orain, eraso saiakerak bata bestearen atzetik talde nagusi horren buruan, errepideak ere, apur bat beheranzko joera badu, eta horrek ere albidetzen duen, nolabait ere, erritmoa bizi-bizi mantentzea eta iesaldi saiakera ezberdinak egin alizatea, Caja Rural alea eta Kortizo taldeko ordezkariak hortxe buruan erritmoa bizi-bizi mantendu nahian, laster egingo dute ezkerrera eta zizurkilaldera izango dira. Bien bitartean, Kortizo taldeko Martin Rey izan da, Alkizan puntuak batu dituena, 6 puntu berarentzat, Pablo Lospitao bigarren 4 puntu berarentzat, eta 2 puntua Cesar Pérez, finisher Kern Pharma taldeko ziklistarentzat izan dira. Hortxe, bihurgunea ezkerrera hartuta,
Hortxe ditugu, lasterketa buruan den talde nagusi horretako ordezkariak Zizurkil aldera bidean eta Mendiko sailkapenean Oskar Bian izango genuke 12 punturekin. Behin-behinean lehendabiziko postuan, Martin Rey bigarren 6 punturekin, Big Finkel hirugarren 4 punturekin, beraz, Oskar Bianek lasterketa amaitzea lortuko balu, izan ditzake aukerak, Mendiko sari hori, lasterketaren amaieran berarentzat izateko. Caja Rural alea taldeko ziklista bat lasterketaren buru-buruan jarrita, tropel nagusi horren buru-buruan jarrita, baina hainbat aldetako ordezkariak dira, lasterketa mugitu nahi dutenak, lasterketa bizi eraman nahi dutenak, hauei akaso, etzaile gehiegi interesatzen talde nagusi batean ibiltzea, eta nahiago dute aurrera egin, alduten neurrian behintzat, eta horari gara ikusten, une honetan, Natural Greenness Rally ale taldeko ziklista bat, hain zuzen ere, Iker Soriano Valentziarra. Talde nagusi horren buruan jarrita erritmoa bizitzen, eta atzean, Mateu Esterlik bera, talde nagusi horren atzekaldean iaz garaipena lortu zuen. Freud taldeko ziklista taldearen atzeko postuetan ikusten ari gara, beraz, akaso iazko gorputzaldirik edo ez du izango, talde nagusiaren atzekaldean delako Zizurkilgo igoeratxo honetan, eta bien bitartean aurrean aipatu dugu, Iker Soriano zela alde batetik erritmoa bizi eraman nahi zuena, eta beste hainbat taldetako ordezkariak ere ikusten ditu erritmo hori bizi mantendu nahian, baina une oro agertzen da Finisher Kern Pharma edo Caja Rural alea taldeko ordezkariren bat, erritmo bizitze hauei jazarpen lan hori egin, zuloak itxi eta akaso aurrera egin duten ziklista horiei ieserako gogoak ere kentzeko. Zizurkilen da, lasterketa Zizurkilen da, Aiztondo klasikoaren 20. ekitaldi hau, Patxi Alkorta eta Txomin Perurenaren memorialaren 20. ekitaldi hau, eta orain berriz ere Zizurkilen maldan berako joera hartu duenean errepidean berriz ere Natural Greenness Rally ale taldeko ziklista batek zulotxo bat zabaldu nahi du, oraingoz behintza badirudi atzean ez dagoela erantzun handirik, zulotxo bat zabalduta ikusten dugu, lehen Iker Soriano bera izan da aurrera egine izan duena, orain bere taldekide batek tarte txiki bat zabaldu du, Zizurkildik jeitxiera hasi duten tarte horretan, eta hain zuzen ere, Pedri Kraus, Ego Afrikako ziklista da, tarte txori zabalduta aurrera egin nahi duena, hainbatetan Ego Afrikako erlojuaren aurkako eta errepideko lasterketak irabaztea lortu duen Ego Afrikako ziklista gaztea, 21 urteko txirrindularia, eta aurten, besteren artean, Sabadelgo lasterketan ere, 10. postua eskuratu zuen, 21 urteko ziklista Ego Afrikarra, Pedri Kraus, hortxe, Zizurkilen bera, tartetxo bat zabaldu du, tartetxo polita zabaldu du, atzean oraingoz ez dugu, torpileko azken irudietan, baino erantzuten ikusi, eta horren bestean, Pedri Krausen mugimendu honek, eman genezake, eman dakiguke, hainbat kilometrotarako lasterketa buruan izango dugun txirrendularia. Gogoratu, laster aduna igoko dutela modu horretan 6. itzulia osatuko da, eta ben Bilabonara iritsita, azken 2 itzuliak izango ditugu, eta azken 2 itzuli horietan, gogoratu, mugarrantxeko igoera izango dutela adunakoarekin batera, ondoren, Sarasola Sagardotik inguru horretarako jeitxiera estua, errepide estua, tentsioa izango da, beraz, begusiko dugu, zenbaterainoko taldea iristen den azken 2 itzuli hauetara, 40 kilometroren faltan, zenbaterainoko taldea dugun, lasterketa buruan edo tropel buru horretan, orain ari gara ikusten, Ego Afrikako ziklistaren saiakera horri, zuloa iste aldera edo jarraipena emanai aldera, talde ezberdinetako ordezkariak ere, gerturatu direla, lasterketak buru horretara, eta horre, eten batera ikusten dugu, bigarren multzo bat ikusten ari gara une honetan, ez dago segundu gehiagiko tartea, baina badirudi lehen tropel nagusi bezala aipatzen genuen talde nagusi hori, bitan banatu dela, Zizurkilgo jeitxiera honetan, eta taldetxo bat dugula lasterketa buruan adunako igoera ekin aurretik, adunako igoerari ekin aurretik, eta bien bitartean, atzean, ikusten ari gara, Freud taldeko txirrindulariak, Extremadura taldeko ziklistak ere ikusten ari gara, ez dirudi talde honetan, inolako taldek favorito nagusiek izan ditzaken taldeek ordezkaritza zabalegiri duteni, zein horrez dugu jazarpen erritmo bete-betean ikusten, eta aldiz aurrean, ikusten dugu, talde ezberdinetako ordezkariak ari direla, adunako igoerara iritsi bitartean, errelebora pasatzen ikusten dugu, Natural Greenness taldeko ordezkaritza badagoela, Kortizokoa ere bai, Teknosilbakoa ere bai, Kortizok 2 baditu,
Natural Greennessek ere bi baditu, Kortizok 3 ziklista ere baditu, Euskadi Fundazioko ordezkaritza ere ikusten dugu, eta hortxe besteren artean, Maxim Bili ziklista ukrainiarra ikusten dugu, 36 dortxalarekin Gari Ugarte, Legazpiko ziklista 19 urteko txirrindulari ere, ikusten dugu, adunako igoera horretan balendabiziko postu horietatik hurbil, bien bitartean, hemen ikusten ditugunak, Sakseko ordezkaritza, hauen gurpilaren bila Estremadurakoak ere bai, hauek ere jada guztiak, adunako maldetan gora ditugunean, eta adunako maldetan gora ikusten duguna, lasterketa burutik atzera geratuta aurrera egin nahian, Espainiako kopako liderretako, Cesar Pérez bera ikusten genuen, bien bitartean, Kajarulal alea taldeko ordezkari bat ere, Pablo Lospitao bera da, une honetan lasterketa buru-buruan adunako igoera hori gidatzen ari dena, lehen aipatu ditugu Natural Greenness, Kortizo eta bestelako taldeetako ordezkariak gurpilean hartuta dituena, Pablo Lospitao lan apart ari da egiten, lehen ikusi dugu zuloak isten ibili dela, eta orain lasterketa buruan den taldetxo honetan bera ari da adunako igoeran erritmoa jartzen, 39 kilometro geratzen dira helmugarako, adunako igoera osatuta, gogoratu, berriz ere Bilabonara etorri, eta azken 2 itzuliak izango dituztela, mugarrantziko igoera hori protagonista izango delarik, eta ondo bidean, igoera horretan, edo azken kilometro dietan erabakiko dela Aiztondo klasikoaren 20. ekitaldia, Patxi Alkorta eta Txomin Perurenaren memoriala. Adunako maldak amaitzen lasterketa buruan diren ziklista hauek, esan dugu, Pablo Lospitao bera ari dela igoraren zatirik handiena egiten, orain berriz ere eskuarekin egiten zien, berarekin diren ziklistei pasatzeko errelegora, keinua pasatzeko errelegora mesedez, orain Natural Greenness taldeko ordezkari bat behin igoera amaituta, pasada tropel taldetxorren burura, Kortizokoak ere hortxe ditugu, Gari Ugarte ikusi dugu, lasterketaren buruan den talde horretan, hortxe ditugu, ez dakit, dozenaren bate ziklista izango dira gutxi gora bera, Pablo Lospitaok berriz ere keinu egiten zuen horre, eskuarekin errelebora jarri gaitezen, egin dezagun lan errelebotara, baina oraingoz, besteek ez dute erreleborako borondate gehiegirik erakutsi ikusiko dugu, behin jeitxiera amaituta, ordekan dauden kilometro apurro egiten antolatzen ote diren, Gari Ugarte orain, talde, lasterketa buruko talde horretan, tropel hori jeitxieran gidatzen, bizi-bizi dator tropela, lasterketa buruko taldea, eta Gari Ugarte bera da, lasterketa buru horretan, oraingoz taldetxo hori gidatzen ari den txirrindularia. Bere gurpilera Natural Greenness taldeko ziklista bat, Pablo Lospitao bera 3. postuan jarrita, eta atzetik ikusten ditugu, bigarren talde horretatik aurrera egin nahi duten txirrindulariak ari direla lasterketa buruko taldetxo horretara hurbiltzen, baina pixkanaka kilometroek bera egiten duten neurrian eta aurrean ulermena baldin badago, atzean ere ikusi beharko da zenbaterainoko gaitasuna dagoen lanerako. Pablo Lospitao bera berriz ere denak eman da, bizi-bizi mantendu nahi duelako talde hori, Kajarulal aleari nonbait interesatzen zaio talde honek aurrera egitea, Eiser Irumete taldeko ordezkari bat ere bai hortxe, orain lasterketa buruko talde horretatik ordekako zati honetan aurrera egin nahi duena, talde bizkaitarrak ere beraz, badu ordezkaritza lasterketa buruko talde txonetan, finisher Kern Farmak ere badu ordezkaritza, Kortizok ere bai, bien bitartean, atzetik aurrerako lanean datorren talde horretan, ikusten ari gara, Eiser Irumete taldeko beste ordezkari bat, Eder Moreno bera dela uste dugu taldearekin bat egin nahi duena, eta bien bitartean, hortxe, Iñaki Trujillo bera dela uste dut, Iñaki Trujillo hori da, Eiser Irume taldeko txirrindularia, bere gurpilera oraintxe iritsi dena, Iker Gomez izan da, finisher Kern Pharma taldeko ziklista, 81 hortxalarekin Iñaki Trujillo, eta beraiekin batera, hortxe, Jesse Maris dela uste dut, estatu batuarra, hirukote hori osatu da oraintxe lasterketa buruan, eta ikusiko dugu, atzetik, hemenik baute duten, aurrera egiteko edota, besteren artean, Kortizokoak ikusten ari garen moduan, berriz ere, hortxe Maxim Bili ukrainarra, 24 urteko ziklista ukrainarra, beraiekin bat egin duena, 4 txirrindulari hobek izango genituzke une honetan lasterketa buruan, Iñaki Trujillo, Eiser Irumete taldeko txirrindularia, berarekin batera hortxe izango genuke Iker Gomez, aipatu dugun moduan Kortizo taldeko Maxim Bili izango genuke, eta azken ziklista, Esax taldeko ziklista hori,
Jes Meris estatu batuarra izango genuke. Aduna atzean utzita Bilabonara bidean lasterketa buruan den laukote hori, da, hortxe ulermena bai, ulermena ez, errelebora pasa, errelebora indar gutxia gorekin pasa, atzera begira ere bai. Ez dakit ulermen gehiagirik baote dagoen talde honetan, ez dirudi aurrera egiteko jarrera edo gogo gehiegi dagoenik, ulermen gehiagirik dagoenik, atzetik ere, ziurrenik gertu izango dituztelako, lehen bidaide edo ieskide izan dituzten, beste hainbat txirrindulari ez gehiago daude denak ere atzera begira, hortxe, talde ezberdinetako ordezkariak ere gertu izango dituztelako, orain buru-buruan jarrita ikusten duguna, Jes Meris estatu batuarra da, baina ez, hemen da atzeti datorren talde nagusi, talde handi hori, beraz, azken bi itzulietan, Aiztondo klasiko azken bi itzulietan sartuko den honetan laster, Mugarrantxen gora ikusiko ditu ziklistak, esan genezake taldetxo bat osatu dela, lasterketa buruan, hogeiren ziklista izango dituen taldetxo bat osatu dela lasterketa buru horretan, eta orain amore eman nahi ez duena, Kortizo taldeko Maxim Billy bera da, 24 urteko ziklista Ukrainarra, eta horari gara ikusten. Espainiako kopako elite mailako lidera talde honetan dagoela, 23 urte zazpiko lidera ere bai, beraz, Jose Maria Martín eta Cesar Pérez talde horretan dauzkagu, beste hainbat txirrindulari ere bai, Euskadi Fundazioak badu ordezkaritza, Caja Rural Aleak ikusten dugunen arabera bi ziklista behintzat baditu, Finisher Kern Farmak Hiruzpalau ziklista baditu, baina beste enba ziklista ere badira ordezkari bat baino gehiagorekin, joango gara pixkanaka, ziklista hauek nortzuk diren aipatzen, Natural Greennessek ere badu ordezkaritza, besteren artean Bigorriaz Baixasek ere badu ordezkaritza, Kortizok lasterketa buruan den Maxim Biliz gain badu beste ziklistaren bat ere talde etxo nagusi horretan, beraz, hautagai nagusi izan daitezkenetako hainbat taldetxo honetan datoz, helmugarako 35 kilometro geratzen dira, Caja Rural Aleak bat bi lau behintzat ikusten ditugu, Euskadi Fundazioak ere hainbat ziklista ditu talde honetan, eta bien bitartean Maldangora hasi dena Maxim Billy Kortizo taldeko txirrindularia, Mugarrantxeko lehendabiziko Malda horietan gora esan dugu, igoeraren zatirik gogorrena, lehendabiziko metroetan dagoela, Fraisoro inguru hori ere gaindituko dute, eta ondoren errepidea asko estutuko zaie, Mugarrantxera bidean, eta berarekin lasterketa buruan den ziklistarekin bat egitera datorrena, Juan Pablo Sosa, La Lasal taldeko txirrindularia, 163 dortxalarekin ikusi dugu talde nagusirik ateratzen, eta ziklista kolonbiarra hortxe atzera begira, lasterketa buruan den Biliren gurpilarra batu, eta orain aurrera egin nahi du, Juan Pablo Sosa bera, La Lasal Kozinas taldeko txirrindulariak aurrera egin nahi du, atzean utzi nahi du orain arte, lasterketa buruan izan den ziklista, eta tartetxo bat zabalduta, Mugarrantxeko igoeran une honetan, lasterketa buruan genuke, ipatu dugun bezala, 163 dortxalarekin, 23 urteko Juan Pablo Sosa colombiarra, y tenemos en cabeza de carrera al corredor colombiano Juan Pablo Sosa del conjunto La Sal Cocinas, el corredor, como decíamos, colombiano de 23 años, que ha alcanzado hace unos metros al corredor que era cabeza de carrera, al corredor ucraniano del equipo Kortizo, Maxim Billy, y que está afrontando en solitario esta primera ascensión a Mugarrantx, cuando estamos ya a menos de 35 kilómetros para que termine la Aiztondo Klasikoa, esta 20ª edición de la Aiztondo Klasikoa, y ahí vemos al grupo perseguidor, al grupo principal, en el que hemos visto a 4 corredores del Caja Rural Alea, también hemos visto al corredor, al líder de la Copa de España Elite, José María Martín, y también al líder de la categoría sub-23, César Pérez. Hortxe jarraitzen du, La Sal taldeko ziklista kolombiara, Juan Pablo Sosa, 23 urteko txirrindulariak Mugarrantxeko igoera honetan lasterketa buruan jarrita, baina oraingoz behintzat atzetik ez dirudi, gauzak gehiegirako baimena utzi nahi diotenik, hortxe ikusten ditugulako, besteren artean, Espainiako kopako liderrak beraiek, talde nagusi horretako aurreko postuetan jarrita, gogoratu Mugarrantxeko igoera honek, 3 kilometro pasatxoko luzera duela, eta orain atzean ere, bari gara, lehen iesean ibili diren Gari Ugarte, Iñaki Trujillo eta bestelakoak ere sufritzen ikusten, Martin Solhau Norvegiarra ere sufritzen ikusten dugu, talde nagusitik atzera geratzen, eta badira mugimendu gehiago ere. Berriz ere, Kortizo taldeak hartu nahi durantzukizuna, lasterketa buruan Mugarrantxeko maldarik gogorrenetan hortxe ikusten dugu, 3. postuan kokatuta Finisher taldeko César Pérez, Espainiako kopako 23 urte zazpikoen
Sailkapen nagusiko liderra, Caja Rural Alea taldeko ordezkaritza ere bai, Natural Greennessekoak ere hor dira, Lasalekoek ere hortxe jarraitzen dute, baina taldea gero eta murritzago ari da geratzen, gero eta txirrindulari gutxiago ari dira, lasterketa buruan den talde txorretan geratzen, mugarrantziko igoera umina egiten ari da, eta lehen aipatu dugu, aurreko kilometroetan, aurreko itzulietan, ihesaldi saiakeretan ibili diren ziklistak, baina da pixkanaka atzera geratzen ere ikusi ditugula. Talde txiki bat, lasterketa buruan Aiztondo klasikoaren 20. ekitaldi hau amaitzeko tartean, Oskar Biain bera ere orain sufritzen ikusten dugu, baita Iñaki Trujillo bera ere, mugarrantzeko igoera honetan dira ziklistak, eta talde nagusian, hortxe buru-buruan jarrita orain, eskuarekin keinu egiten zion Natural Greenness taldeko ziklista batek, Cesar Pérez, finisher Kerfarma taldekoari pasatzeko relebora, eta orain Natural Greenness taldeko beste ziklista bada, Kortizoko bat gurpilan duela, Teknosilbako bat ere bai, Espainiako elite mailako kopako liderra, Jose Maria Martin bera ere talde nagusi honetan da, Cesar Pérezek taldekide bat gutxienez badauka berarekin, beraz finisher Kerfarma taldeak bi ziklista gutxienez baditu sailkape lasterketa buruko talde nagusi honetan, eta horari gara ikusten Cesar Pérez bera, Pablo Lospitao bera ere hor dago, Natural Greenness taldeak ere bi ordezkari baditu, Teknosilbak ere badu ordezkaritza bat, beraz, lasterketa jokatu dezaken, lasterketa erabaki dezaken uneare iristen ari garen honetan, une honetan, hortxe, 8-9 ziklista izango genituzke lasterketa buru honetan jarrita, eta ikusiko dugu zer ematen duen mugarrantzeko lehendabiziko igoera honen azken zatiak. Orain Cesar Pérez bera da taldetxoa isten ari dena, bere gurpilean gaur ikusten dugu Paulo Lospitao bera, Kortizo taldeak ere hortxe dauka Martin Rey ziklista, esan dugun bezala finisher taldeak ere ordezkaritza mantentzen jarraitzen du, Iker Gomez Altsasuko ziklista gaztea ere haze lasterketa ari den egiten, Krotzolo bera lehen iesean ibili dena ere horre ikusten dugu, Natural Greenness taldeak hor ditu, Pedri Kraus bera eta berarekin batera uste dugu Iker Soriano bera dela, eta pixkanaka batzetik aurrera egin nahi duten batzuk ere ikusten ari gara, baina oraingoz talde horretan aipatu ditugun izen nagusi horiek dira, mugarrantziko igoera lehendabiziko igoera honen azken zatira gerturatzen ari direnak, ardura bete-betekorik ez du inork hartu nahi, orain Iñaki Trujillo, atzetik aurrerako lanean ikusten duguna, eta berriz ere badirudi talde nagusi horrekin bat egiteko modua izango duela, Natural Greenness taldeko ziklista bat erritmoa jartzen ari dena, eta bien bitartean, hortxe, Espainiako kopako lideren elastikoak soinean dituzten biziklistak hortxe ikuste ditugu, Cesar Pérez hor dago, aipatu dugun bezala Extremadura pebetero taldeko Jose Maria Martin bera ere hor dago, orain, finisher taldeko Unai Ramosek ere bat egin nahi du talde nagusi horrekin, beraz, badirudi atzetik aurrerako jazarpen horretan hainbat direla talde nagusiarekin bat egitea lortzen ari diren txirrindulariak, beraz, taldetxo polit bat sortuko zaigu, lasterketa buruan helmugarako 32 kilometro geratzen direnean, igoeraren zatirik gogorna gaindituta, oraintxe mugarrantz inguru horretatik pasatzen ari direnean, eta Natural Greenness taldeko ziklistek, hortxe, beraien alegin betean jarraitzen dute, atzera begiratu gabe, ritmoa jartzen jarraitzen dute, beraien gurpilan, hortxe ikusten dugu, esate baterako, Caja Rural Alea taldeko Pablo Lospitao bera hortxe dagoela, Martin Rey Kortizo taldekoa, Cesar Pérez bera finisher taldekoa, Fabrizio Krotzolo Teknosilba taldekoa, bere gurpilan, Jose Maria Martin Extremadura pebetero taldeko txirrindularia ikusten dugu, lehen aipatu dugun La Lasal sukaldeak taldeko Sosa ere horri ikusten dugu, beraz, pixkanaka ari da definitzen, nor dagoen talde honetan, nor ez dagoen ere ari gara ikusten, baina aipatu dugune batzutan atzetik aurrerako jazarpenean ere hainbat izan direla aurrekoekin bat egitea lortu dutenak, ikusten ari garen moduan, orain Caja Rural Alea taldeko Lucas Tauersek ere lortu du talde nagusi horrekin bat egitea, beraz, atzetik aurrerako lan horretan gero eta gehiago dira, aurrekoekin bat egiten ari direnak, Juan Hermosa Bigorrias Baixas taldeko ziklista, Oskar Biain bera ere ikusi dugu, eta aipatu duguna, errepide estua da, errepide lakar xamarra ere bai, bizikletan ibiltzeko, haizea aipatu dugu, haizea gogor ari dela jotzen, baina euririk ez daukagu, beraz,
horrek ere lasterketaren bilakaeran lagunduko, eta orain mugimendua. Finisher Ken Pharma taldeak 3 ordezkari bazituela ikusita, bat aurrera bidaltzeko autua egin du, eta hortxe talde Nafarreko txirrindulari bat talde nagusi horretatik aurrera egin, eta metro batzuk hartuta ikusten dugu, ez dakigu, lehen aipatu dugu, hor zeudela, Iker Gomez bera hor zegoela, Cesar Pérez bera ere hor zegoela, ez dakigu, finisher taldeak aurrera bidali duen ziklista hau nor ote den, laster izango dugu bera norden jakiteko modua, eta bien bitartean Kortizo taldeko Maxim Bilik ere hortxe jarraitzen du, talde nagusiarekin bat egitea lortu du, horrek esan nahi du akaso, Natural Greenness taldeko ziklista jartzen ari zen erritmori ez dela gogorregia izan, eta aurrez atzera geratu diren, lehendabiziko mugimenduan atzera geratu diren hainbat ziklistek bat egitea lortu dutela lasterketa buruarekin. Unai Ramos da, Unai Ramos tuterako ziklista da, lasterketa buruan dagoen finisher taldeko txirrindularia, aurten 19 urteko txirrindulari honek Ereinon 11. postuan amaitu zuen, eta iaz besteren artean Duranan 4. izan zen, Tolosan 5. eta Berritxun 6. postuan amaitu zuen. Hortxe ari gara ikusten, Unai Ramos, jeitxierako zatirik, estuena edo atzean utzi, eta pixkanaka, Asteasu alderako errepidearen bila doala, laster izango dugu, Alkizatik Asteasura doan errepidearen azken zati horretan, eta ondoren, Asteasu alderako bidea egin beharko du. Unai Ramos bera, finisher taldeko tuterako ziklista, hortxe, jeitxiera egiten, azken 30 kilometroetan une batetik bestera sartuko gara, eta horrek esan nahi du, pixkanaka adunako azken aurreko iguera horren bila ere joango garela, eta ondoren berriz ere bilagonara etorrita, orain egiten ari diren zirkuituaren berdin-berdina, beste itzuli bat egin beharko dutela lasterketari amaiera eman aurretik. Aurki izango gara azken 30 kilometroetan, Unai Ramosek jarraitzen du lasterketa buruan, ez dauka zulo handirik egia esan, baina atzerik ere ez dirudi inor horrela jazarpen lan bete-betean ari denik, eta finisherren mugimendu honek albidetzen duena da, atzeko taldetxo horretan doazen beste bere bi taldekidek, horrengoz behintzat, erreleboan lanik egin beharrez izatea, eta esaldi hau edo mugimendu hau behera botatzeko ardura beste taldeen esku utzi behar izatea. Tuterako ziklistak errepide estuan jarraitzen du, errepide sigizagatxoa, gora beratxoa, Biurgune ezkerrera, Biurgunea eskuinera, aldapatxoa, jeitxiera, eta pixkanaka esan duguna. Asteasu aldera hurbiltzen joango da, orain horre ondo adierazitako ezkerralderako Biurgune zail bat, Biurgune arriskutsu samar bat zeuka, baina antolakuntzako kidek bikain erakutsi diote Biurgune horrek zuen zailtasuna, eta Unai Ramosek finisher taldeko txirrindulariak ez du inolako arazorik izan Biurgune hori behar bezala hartzeko, eta pixkanaka jeitxiera osatzen ari da Nafarra, lasterketa buruan ari da jeitxiera hori osatzen, azken 30 kilometroetan sartu garenean, horren berriz ere, hortxe, Biurgune itxia eskuinetara, eta pixkanaka esan dagoa, Alkizatik Asteasura doan errepidearen bila, baina gainean ditu, hor ikusten ari gara, horrentxu, Unai Ramos pasaden Biurgune horretatik ari direla pasatzen, jazarpen lanean doazen taldetxo horretako kideak, jeitxiera honek ere, bigarren pasaerari begira, eragin ditzake, etenak, jeitxieran apur bat arriskatzen duenak, edo teknikoki abilagoa denak lortu dezake errenta, jeitxiera honetan ere, baina oraindik ere adunako igoera geratzen zaigu, mugarrantziko bigarren igoera geratzen zaigu, eta adunako azken igoera ere geratzen zaigu. Bien bitartean, helmugako irudiak ere ikusten ari gara, eta helmugan, haizea, protagonista, egun osoan izaten ari garen bezalaxe, goizean, adunan ere, haize bolada gogorrak izan ditugu, eta orain Bilabonako helmuga puntu honetan ere, haizea protagonista izaten ari dena. Une batetik bestera, Asteasura iritsiko da, lasterketa burua Unai Ramos. Lasterketa buruan beraren gandik oso gertu, une honetan uste dute Iñaki Trujillo dela bat, eta beste hirugarren ordezkari hori, finisher taldeko beste txirrindulari bada, beraz, finisherrek estuasunean jarri nahi ditu gainontzeko ordezkari guztiak, gainontzeko ziklista guztiak, lasterketa buruko eten txiki horretara bi txirrindulari sartuta, baina badago berriz ere, bategite moduko bat ikusten ari gara,
finisher taldeko ziklista Unai Ramos harrapatu dute, hortxe ari gara ikusten, Iñaki Trujillo bera buru-buruan jarrita, Jose Maria Martín ere Espainiako kopako elite mailako lidera hor ikusten dugu, eta orain Caja Rural Alea taldea. Caja Rural Alea taldea erantzunkizuna hartuta erritmoa bizi-bizi mantendu nahian, Cortizo taldeko ziklista bat bere gurpilera ateratzen ari dena, eta ikusten ari garen moduan, ez diote behimenik eman nahi, inori, 28 kilometro geratzen direnean helmugarako, ikusten ari gara, taldek saiakerak egiten dituztela, baina ez dagoela baimen gehiegirik lasterketaren bilakaera honetan, ningún txirrindulariei bakarri joaten usteko. Estamos a 28 kilómetros para la línea de llegada y vemos a este grupo que es cabeza de carrera en estos momentos llegando a la localidad de Asteasu tras haber pasado de esa primera extensión a Muga Ranch, y en estos momentos es un corredor del equipo gallego Cortizo el que está liderando la prueba con un 2-3 segundos de ventaja sobre un terceto perseguidor. Hemos visto en el descenso de Muga Ranch que se ha destacado el corredor del finisher Unai Ramos, pero no ha podido conseguir el objetivo de marcharse en solitario. Ha sido alcanzado nada más terminar el descenso, y ahora vemos en esta carreterita estrecha que les llevará a Asteasu al corredor del equipo Cortizo. Creemos que es Martín Rey, el corredor del equipo Cortizo, como decimos, que es ahora mismo cabeza de carrera con 2-3 segundos de renta sobre un grupo perseguidor, y en ese grupo perseguidor vemos a los dos líderes de las clasificaciones tanto de élite como sub-23 de la Copa de España. Vemos a José María Martín, el corredor del Extremadura pebetero, y también vemos al corredor César Pérez del equipo finisher Ken Pharma, que está acompañado por dos corredores, entre ellos tiene a Iker Gómez, el corredor de Altsasu, y vemos también a representación del Caja Rural Alea que quieren mover la carrera. Hemos visto que entraba Lucas Towers, hemos visto que estaba también Pablo Lospitao, aquí vemos también a Óscar Biañ, vemos a Iñaki Trujillo del equipo Eiser Irumet, a todos estos corredores que están entrando en la localidad de Asteasu para afrontar ya los últimos 27 kilómetros de esta 20ª edición de la Aizondo Clásico Memorial Patxi Alkorta Txomin Perurena, y vemos ya un corredor del equipo Caja Rural Alea encabezando este grupo cabecero, llegando ya a las calles de Asteasu, afrontando este giro hacia la derecha y poquito a poco ya saliendo de la localidad de Asteasu para venir hacia Zizurkil y afrontar otra nueva subida al alto de Aduna, esa subida de 800 metros al 8%. Y aquí vemos ya unos corredores, tanto a Óscar Biañ como a Iñaki Trujillo, que no quieren perder contacto con este grupo cabecero, en el que vemos a corredores también del Tecno Silva, también del Vigo Rías Baixas, como decimos, a los dos líderes de la Copa de España, corredores del Cortizo, corredores también del equipo Natural Greenness. Ahora parece que tenemos un paroncillo, la gente que está aprovechando para beber agua, para comer. Aquí vemos a Unai Ramos, el corredor de Tutera, que ha estado liderando la carrera en solitario en ese descenso de Muga Ranch. Aquí vemos también a Lucas Towers, el corredor del Caja Rural, el británico que venció el año pasado en el Memorial Balenciaga. Y parece que hay una pequeña tregua en ese grupo cabecero. Los corredores aprovechan para beber, para habituallarse, para realizar los últimos estiramientos antes de afrontar la parte definitiva de la carrera. Y vemos a Lucas Towers, el corredor del equipo Caja Rural Alea, que ante este impasse ha decidido arrancar desde la parte trasera del grupo. Ahí vemos a un corredor del equipo Cortizo que quiere coger su rueda, y vemos también a un corredor del Eiser Irumet, otro del equipo finisher, que quieren llegar a la posición, a la altura de Lucas Towers, el británico que hemos dicho que el año pasado ganó el Memorial Balenciaga y que ha hecho este cambio de ritmo cuando salimos de la localidad de Asteasu para llegar a ese cruce hacia mano izquierda para subir a Zizurkil, bajar y en nada comenzar con esa nueva subida al alto de Aduna, 800 metros de ascensión con una pendiente media del 8%, y luego nos quedará la última vuelta al circuito con esa última subida a Muga Ranch y con la última subida al alto de Aduna, 25 kilómetros para la línea de llegada. Ese cambio de Lucas Towers ha quedado en nada. Vemos a los corredores de Cortizo, Eiser Irumet, equipo finisher, que han provocado un pequeño corte. Aquí vemos por detrás a los dos líderes de la Copa de España, tanto a José María Martín como a César Pérez en este segundo grupo. Junto a ellos tenemos a Óscar Biañ, tenemos también a Juan Pablo Sosa.
tenemos a representantes del equipo Vigo Rías Baixas, también a representantes del equipo Cortizo, por lo tanto, ese movimiento de Lucas Towers ha formado un pequeño grupo cabecero con 6 corredores. Vemos también que está en ese grupo Iker Gómez, el corredor del equipo Finisher, está Fabrizio Crozzolo, está Iñaki Trujillo, está también Pedri Krause. Por lo tanto, este movimiento a falta de 25 kilómetros que ha abierto un pequeño hueco sobre el grupo perseguidor, estos 6 corredores, entre ellos está el ucraniano Maxim Biri, el corredor de 25 años, está Lucas Towers, como decimos, está también Iker Gómez, está Iñaki Trujillo, el vizcaíno del Eiser Irumet, Pedri Krause y Fabrizio Crozzolo en este grupo cabecero, en este sexteto que en estos momentos es cabeza de carrera cuando restan menos de 25 kilómetros para la línea de llegada. Diogun moduan hortxe, azken 25 kilometroetan sartuta, Pedri Krause, Lucas Towers, besteren artean, Iker Gómez bera ere, Fabrizio Crozzolo ere hortxe daukagu, lasterketa buruan osatu den seikote horretan ditugun ordezkariak, Iñaki Trujillo, Eiser Irumet taldeko bizkaitarra ere bai, eta beraiekin batera, Cortizo taldeko Maxim Bili, txirrindulari ukrainarra ere hortxe ikusten dugu, eta atzetik, Espainiako kopako bi liderrak doazen talde hori ere ikusten dugu, Esax taldeko ordezkari bat orain, talde horretan lanean ari dena, baina tartetxo bat zabaltzea lortu du, lasterketa buruan den seikote horrek ikusiko dugu, zenbaterainoko bidea egin ote dezaketen, 24 kilometro geratzen zaizkigu, Aiztondo klasikoaren 20. ekitaldi hau amaitzeko, Finisher Care Pharma taldeko Iker Gómez, Altsasuko ziklista gazte ikusten dugu orain, hortxe buru-buruan jarrita erlegua ematen, Pedri Krause ere hor da, Maxim Bili bera ere aipatu dugu, beraz, hoiek izango benituzke, zizurkilera iristen ari diren, 6 txirrindulari hoiek, GPS-aren erreferentziak 8 segundoko tartea erakusten digu, hor Vigo Rías Baixas taldeko Juan Hermosa ikusten genuen apur bat sufritzen ari zela, zizurkilen da, lasterketa burua, seikote horrekune honetan, 10 segundoko tarte izango luke, atzetik datozen, Espainiako kopako bi liderrak biltzen dituen talde nagusi horrekiko, baina badirudi jeitxiera honetan, zizurkildik ateratzerako jeitxiera honetan, laster ere bi taldek bat egin dezaketela, diferentzia ez delako handiegia, une honetan GPS-ak 6 segundu erakusten dizkigulako, baina Lucas Towers, iaz esan dugun bezala, Valentziagaren oroitzarrea irabaztea lortu zuen txirrindulari britainiarrak, ez du etxitzen, jarraipena eman nahi dio aurrez egin duen erritmo aldaketa horri, eta bere gurpilan, hostxe ditu, Pedri Krause eta Fabrizio Crozzolo bera, Crozzolo aurrez ere, iesaldi saiakera batzutan ikusi dugun ziklista. 23 kilometro helmugarako, laster izango ditugu Adunako igoerara bidean, eta une honetan, lasterketa buru honetan, Caja Rural Alea taldeko Lucas Towers, berarekin batera, beste bi ziklista izango genituzke, Tekno Silva taldeko Fabrizio Crozzolo eta Natural Greens taldeko Pedri Krause izango genituzke, buruan ditugun 3 txirrindulari hauek, esan bezala, helmugarako 23 kilometro geratzen direnean, a falta de 23 kilómetros para la línea de llegada, tenemos a un terceto formado por Lucas Towers, Pedri Krause y Fabrizio Crozzolo en cabeza de carrera, con una renta de unos 6 segundos sobre el grupo perseguidor. En ese grupo perseguidor tendríamos a los 2 líderes de la Copa de España, tanto en la categoría Elite como la categoría Sub-23, tanto a José María Martín del equipo Extremadura Pebetero como al corredor murciano César Pérez del Finisher Care Pharma, y ahí vemos cómo están afrontando estos últimos metros antes de la subida a Aduna, y ahí vemos a Iñaki Trujillo otra vez que salta del grupo perseguidor en busca de la cabeza de carrera, el corredor vizcaíno del Eiser Irumet que quiere unirse a ese terceto que es cabeza de carrera. En estos momentos el GPS nos muestra una diferencia de 18 segundos sobre el pelotón que disfrutaría este terceto que es cabeza de carrera, y mientras tanto ahí vemos al líder de la Copa de España Sub-23, a César Pérez, cambiando bidones en su bicicleta. También tenemos ahí a José María Martín, el corredor de la Extremadura Pebetero, que ya giran hacia la izquierda en busca de esas primeras rampas del Alto de Aduna, esa penúltima subida al Alto de Aduna con 800 metros al 8%. Pero antes nos quedará también esa última subida a Muga Ranch, pero vemos de momento que la diferencia del terceto de cabeza sigue aumentando. Son ahora ya 20 segundos los que tienen
de renta tanto Lucas Towers como Pedri Krause como Fabrizio Crozzolo. Y mientras tanto estamos viendo la clasificación virtual de las metas volantes. Oscar Bian, que cuenta ya con 5 puntos, 3 para Lucas Towers, otras 3 para Mika Bigfinkel, el corredor neerlandés que ha estado en la primera fuga de la jornada. 21 kilómetros para la línea de llegada, los 3 de cabeza que empiezan ya a subir el alto de Aduna, el grupo perseguidor que se lo toma con un poquito de calma de momento. En breve afrontarán también los primeros metros de la ascensión. Ya veremos, a ver qué sucede en esta penúltima ascensión al alto de Aduna, cuando el grupo perseguidor, en el que están los 2 líderes de la Copa de España, empieza ya a afrontar esta penúltima subida al alto de Aduna. 26 segundoko errentarekin ekin dio lasterketa buruan den hirukoteak Adunako azken aurreko igoera honi. Oscar Bian berari gara ikusten, talde jarraitzaile horretan azken postuan jarrita. Gomur taldeko ziklistak lasterketa handia egin du gaurko honetan, izan ere, eguneko iesaldi nagusien izan da, eta oraindik ere horre usten dio azken kilometro hauetan beste txirrindularien erritmoari, txirrindulari nagusi horien erritmoari, eta bien bitartean lasterketa buruko hirukote horretara hurbiltzen ari dena modu nabarmenean Iñaki Trujillo, Eiser Irume taldeko ziklista bizkaitarra, eta lan gehiagorekin Ilia Sabekin Teknosilba taldeko txirrindulari errusiarare Adunako maldetan gora lasterketa buruko hirukote horretara hurbiltzen ari dena. 18 segundoko errenta erakusten du lasterketa buruko hirukotearentzat GPS-ak, baina hori atzeko taldearekiko izango da, izan ere Iñaki Trujillo esate baterako gertuago izango luke lasterketa buruan den hirukote hori. Gogoratu, Lucas Towers, Pedri Krause eta Fabrizio Crozzolo direla lasterketa buruan diren hiru txirrindulariek. Beraien gandik gertuen dagoena Eiser Irume taldeko Iñaki Trujillo izango genuke, eta Teknosilba taldeak bigarren ordezkari bat akaso sartuko luke, baldin eta diogun moduan Ilia Sabekinek lortzen baldin badu aurrekoekin bat egitea. Bien bitartean favorito nagusiak doazen multzo horretan, Espainiako Kopako bi liderrak babesean oraingoz igoera osatzen ikusten ditugu. Honetan GPS-ak 26 segundoko diferentzia ere ematen du. Une batetik bestera izango dira lasterketa burukoak Adunako mendate pankartan, hortxe biribilgunen eskuinera egin, mendate pankartak gaindituta, hauek laster jeitxieran izango dira. Lucas Towersek atzera begiratzen du, orain Fabrizio Crozzolo da taldetxo horren buruan jarrita erritmoa markatzen ari dena. Pedri Krause hartu dio orain erreleboa, baina ez dakit lanerako joera gehiagirik baute dagoen hirukote horretan, edota bestelako talde mugimenduren baten zai egon ote daiteken hirukote horretan doan ziklistetakoren bat. 20 kilometro, laster azken 20 kilometro hauetan sartuko gara. Favorituen multzoak ere gainditu du mendate pankarta. Oscar Bian ari gara unioro, hortxe taldea isten ikusten, hortxe taldeko azken postuetatik gertu ikusten duguna Iker Gomez bera da, finisher taldeko txirrindularia, eta Adunatik Bilagun aldera etorriko dira laster, eta berriz ere mugarrantzeko igoera hori izango dute Adunako azken igoeraren aurretik. Beraz esan liteke, pixkanaka, azken 20 kilometro hauetan sartuta, une honetan lasterketa buruan den hirukote honek 22 segundoko errenta izango lukela atzetik datorren talde nagusierekiko, ikusiko dugu. Tartean diren Iñaki Trujillok eta Ilia Sabekinek lortzen ote duten hirukote honekin bat egitea, edota atzetik gainontzeko favoritoa datozen taldetxo horrek aurrekoekin bat egitea lortzen ote duen. Une honetan 20 kilometro helmugarako, gogoratu 132 kilometroko ibilbide ari direla osatzen txirrindulariak, eta pixkanaka ari gara azken zati horretara iristen, zati erabakior horretara iristen, Bilabonara iristen direnean azken itzulian sartuko garelako, zatirik erabaki horrenean sartuko delako Aiztondo klasikoaren 20. ekitaldi hau, eta hortxe du, Iñaki Trujillok lortu du lasterketa buruko hirukotearekin bat egitea. Beraz, 4 lagun izango ditugu une honetan lasterketa buruan. Iñaki Trujillo bera, Pedri Krause bera hortxe da, Fabrizio Crozzolo, eta beraiekin batera Lucas Towers izango genuke. Aipatu bezala, Caja Rural Alea taldeko txirrindularia, pixkanaka, iazko demoraldi apartaren ostean aurten ere pedalkolpe aparta bilatzen ari dena. Hortxe, laukotea lasterketa buruan Bilabona aldera egiten, azken 20 kilometroetan sartuta. Une honetan Lucas Towers lasterketa buruan erritmoa jartzen ari dena, bere gurpilan Iñaki Trujillo, honen gurpilan Fabrizio Crozzolo, eta taldea itxizune honetan Pedri Krause. Menos de 20 kilómetros ya para la línea de llegada, y en estos momentos tenemos a un cuarteto en cabeza de carrera. Tenemos
al corredor del Caja Rural Alea, Lucas Towers. Tenemos al corredor del Eiser Irumet, Iñaki Trujillo. Tenemos al corredor del Natural Greenness, el sudafricano Pedri Kraus. Y cerrando ese grupo tendríamos también al corredor Fabrizio Crozzolo, que va a ver cómo un compañero de equipo alcanza ese grupillo cabecero. Por lo tanto, el conjunto Tecnosilva tendría dos representantes en estos momentos en cabeza de carrera, porque Ilya Sabekin también ha podido unirse a ese grupo cabecero. Por lo tanto, tenemos 5 corredores en cabeza de carrera, doble representación para el equipo Tecnosilva, con el argentino Fabrizio Crozzolo y el ruso Ilya Sabekin. Y tendríamos a Iñaki Trujillo, a Lucas Towers y a Pedri Kraus. Cuando estamos llegando a Villabona, estamos entrando ya en los últimos 18 kilómetros, en el último giro al circuito. Nos quedan las subidas de Muga Ranch y la última subida de Aduna, para conocer al ganador de esta 20ª edición de la Aiztondo Klasikoa, Patxi Alkorta Txomin Perurena Memoriala. Horrari gara ikusten, Tecnosilva taldeak bi ordezkari sartu dituela lasterketa buruko talde horretan. Alde batetik Fabrizio Crozzolo argentinarra, eta berarekin batera atzetik aurrerako lan horretan lasterketa buruarekin bat egitea lortu duen Ilya Sabekin txirrindulari errusiarra. Beraz, lasterketa buruan 5 txirrindulari, hoietatik 2 Tecnosilva taldekoak ditugu, eta beraiekin batera hortxe Iñaki Trujillo, Eiser Irumet taldeko ziklista bizkaitarra, berarekin batera Lucas Towers, Caja Rural Alea taldeko ordezkaria, eta boskotea osatuz Natural Greenness Rally Ale taldeko txirrindulari Ego Afrikarra, 21 urteko Pedri Krause izango genuke. Bilabonara sartzen ari dira, boskoteak badut artetxoa lasterketa burutik gertuen datorren, eta Espainiako kopako bi liderrak bere baitan dituen taldetxo horrekiko, eta Ilya Sabekinin nabarizaioa aurpegian nekatuta doala, alegin handi egin behar izan duela lasterketa burura iristeko. Hartu dute bihurgunea eskuinetara, Bilabona laster izango dira Mugarrantxeko igoera horretan, eta oraingoz behintzat tropel nagusiaren arrastorik ez dago, eta atzean geldialdia dago. Atzean geldialdia dago, taldetxo nagusian geldialdi handi xamarra ikusten ari gara. Estamos viendo un parón bastante importante en el grupo perseguidor, en ese grupo donde están los dos líderes de la Copa de España, tanto de la categoría élite como de la categoría sub-23. Ahí vemos a los dos corredores del Caja Rural Alea mirándose entre ellos. Ahora el corredor del Cortizo, creemos que es Maxime Billy, quiere incrementar el ritmo de ese grupo, pero la diferencia en estos momentos estaría en torno a los 40 segundos. El quinteto cabecero tendría una renta de 40 segundos a falta de 17 kilómetros sobre el grupo de los favoritos, sobre el grupo de los líderes de la Copa de España, y el grupo cabecero que ya está afrontando la última ascensión a Muga Ranch, esta ascensión de 3 kilómetros con unas pendientes entre el 9 y el 10% en los primeros tramos, una carretera estrecha, y ya veremos luego lo que puede dar ese descenso hacia Asteasu antes de alcanzar, como decíamos, la última ascensión al Alto de Aduna. Hortxe ari gara ikustenea, 17 kilometroren faltan, lasterketa buruan den boskoteak une honetan 41 segundoko tarte aterako liokeela, beraien gandik gertuen den taldetxoari, Espainiako kopako liderrak eta bere baitan dituen taldetxoari ikusi dugu, hauek oso erritmo geldoan ari zirela Bilabon aldera hurbiltzen. Cortizo taldeko Maxim Billy ziklista saiatu da erritmo hori bizitzen, baina ikusiko dugu, datozen kilometroetan ze bilakaera izaten duen, Mugarrantxeko igoera honetan ze bilakaera izaten duen talde honek ikusten ari gara, igoerako lehendabiziko zatian direla. Egia da, Caja Rural Alea taldeak aurrean Lucas Towers daramala, beraz, atzean doazen bi ziklista hauek ez dute, diferentzia hori murrizteko lanik egingo. Finisher taldekoak ere, Cesar Pérez liderra hor daukate, Extremadurak ere hortxe dauka, Espainiako kopako liderra, baina ikusiko dugu zer eman dezaken. Kontua da, diferentzia gora ari dela egiten, 47 segundura ere eraman dutela diferentzia, eta une honetan erne izan ere Tecnosilva taldeko Fabrizio Crozzolo eta Pedri Krause izango genituzke lasterketa buruan nabarmentzen ari diren bi txirrindulariak, argentinarra eta Ego Afrikarra. Tecnosilva taldeak esan dugu bi ordezkari zituela, Sabekin ikusi dugu nahikoa lanekin zioala erreleboak ere emateko, igoera orduko atzera geratu da, eta ikusten ari garena da Pedri Krause eta Crozzolo bera direla oraingoz Mugarrantxeko bigarren eta azken igoera honetan.
indartsuenak izaten ari direnak. Atzeko taldean zer, favoritoak edo Espainiako kopako gainontzeko liderrak doazen atzeko talde horretan zer, finisher taldeak jarri du ordezkari bat talde horretan lanean, diferentzia hori murrizteko alegin bete-betean ari gara ikusten finisher Kern Pharma taldeko ziklistak, hauen gurpiletik gertu, esakseko ordezkari bat ikusten dugu, Cesar Pérez, finisher taldeko Espainiako kopako 23 urte zazpiko liderare hor ikusten dugu, baina oraingoz aurrean diren Pedri Krause eta Fabrizio Krotzolo indartxo ari gara ikusten, diferentziak, hortxe, 45-50 segunduren tartean jarraitzen du, GPS-aren azken erreferentziaren arabera, eta helmugarako 16 kilometro terdi geratzen diren une honetan, hortxe, Pedri Krause errepidearen eskuinaldetik, Fabrizio Krotzolo Argentinarra Tekno Silva taldeko ziklista, orain erreleboa hartu eta errepidearen ezkerraldetik bere parean jarri dena, baina gauzak diferentziak behintzat horrela jarraitzen baldin badute, hauei, nahikoa ondoa kaso ari zaie jartzen, gaurko honetan, Aiztondo klasikoaren 20. ekitaldi honetan, garaipenerako lehian ibiltzeko aukera hori ikusiko dugu, orain bien artean hizketan ikusten ditugu, Fabrizio Krotzolo eta Pedri Krause elkarrekin hizketan ikusten ditugu, ea, adostasun batera iristen diren, geratzen diren kilometro hauetan elkarlan apur bat egiteko, bien bitartean atzetik Iñaki Trujillo, Lucas Towers eta Ilia Sabekin ikusten ditugu, segundo batzutako atzerapenarekin begibistan dituzte, baina segundo batzutako tartea badago lasterketa buruko bikoaren eta atzetik datorren hirukotearen artean, eta gaineraz, aurreko aldapetan, indartsuenak aurreko biak izan badira, oraindik geratzen diren aldapetan ere akaso, indartsuenak aurreko bi hoiek izan daitezke. 11 segundos de renta para el dúo cabecero formado por Fabrizio Krotzolo y Pedri Krause sobre el trío perseguidor que forman tanto Iñaki Trujillo como Lucas Towers como el corredor del Tekno Silva, compañero de equipo de Fabrizio Krotzolo, el ruso Ilia Sabekin, que está a rueda de los dos compañeros que forman este terceto. Iñaki Trujillo está poniendo el ritmo en ese terceto perseguidor. A su rueda está Lucas Towers, el corredor del Caja Rural Alea. Y cerrando, como decimos, ese terceto perseguidor con una desventaja de 13 segundos sobre el dúo cabecero, el ruso Ilia Sabekin. Y aquí vemos a los dos corredores que son cabeza de carrera, Pedri Krause, el sudafricano de 21 años, el corredor del conjunto Natural Greenness Rally Ale, y a su rueda, casi a su par en estos momentos, el argentino, el corredor Fabrizio Krotzolo del conjunto Tekno Silva, que ha sido protagonista también durante la jornada por haber hecho otro intento de fuga, pero que ha llegado muy fuerte a estos últimos kilómetros, a estos últimos 15 kilómetros, porque ya están afrontando ya la última parte de la ascensión a Muga Ranch. Ahí miran para atrás, ven a 13 segundos al terceto perseguidor, eta hirukote horretan ikusten ari gara, Iñaki Trujillo akaso beste biak baino puntutxo bat gehiagorekin dagoela, Bizkaitarrak, Eiser Irume taldeko ziklistak aurrera egin nahi du, aurreko bikotearen bila joan nahi du, Lucas Towersi kostatzen ari zaio Trujilloren erritmoa mantentzea, eta Towersen gurpilan jarrita dagoena Tekno Silva taldeko Ilia Sabekin, eta bien bitartean diferentzia apurka gora ari da egiten, segunduka lasterketa buruan den bikoteak duen diferentzia gora ari da egiten, atzetik datorren hirukotearekiko, ez dakiguna da Espainiako kopako liderrak eta doazen talde horrek zenbaterainoko atzerapena izan dezakeen lasterketa buruan den bikote honekiko. Azken 15 kilometroetan sartuko gara une batetik bestera, eta hortxe jarraitzen dute, alde batetik Fabrizio Krotzolo eta bestetik Pedri Krausek lasterketa buruan, beraien atzetik 17 segundora Iñaki Trujillo, Lucas Towers eta Ilia Sabekin izango genituzke, eta atzetik lehen aipatu dugun, Espainiako kopako liderrak biltzen dituen talde txori. Oraintxe lasterketa burua Muga Ranch ingurutik pasatzen, ahí está la cabeza de carrera en la zona de Muga Ranch, 15 kilómetros para la línea de llegada, una ventaja de 17 segundos para el grupo cabecero, para el dúo cabecero formado por Fabrizio Krotzolo y Pedri Krause, y en ese terceto perseguidor tendríamos al compañero de equipo de Krotzolo, el corredor ruso del Tekno Silva, Ilia Sabekin, y junto a él estarían el corredor británico del Caja Rural Alea, Lucas Towers, y el corredor vizcaíno del equipo Eiser Irumet, Iñaki Trujillo, pero la ventaja sigue incrementándose poquito a poco. El GPS nos mostraba ahora mismo una diferencia de entre 17 y 19 segundos. Iñaki Trujillo lo está intentando, está dándolo todo, pero le es imposible alcanzar al dúo cabecero, por lo tanto
pues se pueden jugar la victoria estos dos corredores, tanto Fabrizio Crozzolo como Pedri Kraus. Recordamos que todavía nos quedan los últimos metros de la ascensión de Mugaranch y toda la ascensión de Aduna, la última ascensión de Aduna, ese puerto de tercera categoría con una subida de 800 metros al 8%, pero vemos que de momento los dos más fuertes de la carrera son tanto el argentino Fabrizio Crozzolo del conjunto Tecnosilva y el corredor sudafricano del equipo Natural Greenness Rally Ale, el corredor Pedri Krause, que siguen haciendo camino a falta de 14 kilómetros para la línea de llegada. Siguen pasando al relevo, siguen afrontando estos últimos metros de la subida de Mugaranch y mientras tanto en el terceto perseguidor Iñaki Trujillo está haciendo todo el trabajo en solitario. Lucas Towers no le está dando ningún relevo, tampoco lo está haciendo el corredor de Tecnosilva Ilya Sabekin, y eso pues está permitiendo que la ventaja del dúo cabecero no se reduzca. Siguen esos 13-15 segundos la renta del dúo cabecero, el dúo formado por Fabrizio Crozzolo y Pedri Krause, y ya veremos lo que sucede en la bajada. Y recordamos que todavía nos quedará antes del final aquí en Villabona esa última ascensión al Alto de Aduna. 14 kilometro geratzen dira lasterketa amaitzeko, Aiztondo klasikoaren 20. ekitaldi hau amaitzeko, eta lasterketa buruan hortxe Mugarantxen gora, Mugarantxeko iguera hori osatu, eta hortxe jetxierasi aurreko sasiordekako zati horretan hortxe ikusten ditugu, lasterketa buruan diren Fabrizio Crozzolo, Tecnosilva taldeko 19 urteko ziklista argentinarra alde batetik, eta berarekin batera Natural Greenness Rally Ale taldeko ziklista egoafrikarra, 21 urteko Pedri Krause lasterketa buru horretan. Aurki jeitsiera bete-betean izango ditugu, eta beraien gurpilaren bila, beraien jazarpen lan horretan, hirukote bat, Iñaki Trujillo, Lucas Towers eta Ilya Sabekin ditugu. Iñaki Trujillo Eiser Irumete taldeko ziklista, bera ari da lan guztia egiten. Lucas Towers etzaio errelebora pasatzen ari, Caja Alea taldeko ziklista, eta ulertzekoa den moduan, Tecnosilva taldeko Ilya Sabekin ere ez da errelebora pasatzen eri, taldekide bat lasterketa buruan daukalako. Hor ikusten ari garena da, beste talde atzeko favoritoen talde horretatik ere, batzuk aurrera egiteko autua egin dutela, eta Espainiako kopako lider bat tartean zuen taldetxo txiki bat ikusi dugu. Diferentziak saiatuko gara laster eguneratzen, dakigun bakarra da, lasterketa buruan doan bikoteak, beraien atzetik datorren hirukoteari, Trujillo, Towers eta Sabekin doazen taldetxo horri 18 segundoko tartea ateratzen diola. Crozzolo eta Krause oraingoz ondo ari dira moldatzen, ikusiko dugu azken kilometroetan ze bilakaera izaten duten, eta saiatuko gara, laster atzetik Espainiako kopako liderrak eta datozen talde horretan izan diren mugimendu horietan, erreferentzialetik eta gauzak zertan diren jakiten. Bien bitartean hortxe, jeitxeraren zatitxo bat egin dute, orain berriz ere beheranzko joera, baina orain badirudia berriz ere jeitxeraren zatirik nagusienean sartuko direla lasterketa buruan diren bi txirrindulari hauek, aipatu bezala Fabrizio Crozzolo, Tecnosilva taldeko ziklista argentinarra, eta berarekin batera Natural Greenness taldeko Hegoafrikako ziklista 21 urteko Pedri Krause. Mugarantxetik Asteasu alderako jeitxera hori egiten, Sarasola Sagardotegitik barrena, Alkizatik Asteasura jeisten den errepidearekin bat egingo dute, eta ondoren Asteasu zeharkatuta Zizurkil aldera igo, eta bertatik jeitxera egin ostean Adunako azken igoera izango dute, Bilabonako helmuga puntu honetara iritsi aurretik. Eta ikusten ari garen moduan, txirrindulari gehiago ere ari dira atzetik aurrera egiten, eta erne Pedri Krauseren erorikoa bihurgune batean, lasterketa buruan zen bi txirrindularietako batek erorikoa izan du. Ahí está la caída para Pedri Krause en una de las curvas del descenso de Mugaranch. Por lo tanto, en estos momentos tendríamos en cabeza de carrera a Fabrizio Crozzolo, pero vienen más corredores en busca de su rueda, y entre ellos tenemos al líder de la Copa de España Sub-23, César Pérez, el corredor del equipo Kern Pharma. Junto a él también vienen otros corredores del Caja Rural Alea, por ejemplo, también corredores del equipo Cortizo, y la diferencia sigue reduciéndose. En estos momentos nos indican una diferencia de 12 segundos. Por lo tanto, tras esa caída tendríamos en cabeza de carrera en solitario al corredor argentino Fabrizio Crozzolo del equipo Tecnosilva, a falta de 11 kilómetros para la línea de llegada, y por detrás veíamos que César Pérez, el líder de la Copa de España
perseguidor formado por Iñaki Trujillo, Ilias Abekin y Lucas Towers, cuando están llegando ya a la zona de Asteasu, ahí vemos, junto a un corredor de Cortizo y otro de Caja Rural Alea, el líder de la Copa de España en categoría sub-23, que está alcanzando poquito a poco, está llegando al grupo perseguidor, que está persiguiendo una renta de 14 segundos, una desventaja de 14 segundos para el grupo perseguidor sobre Fabrizio Crozzolo, cabeza de carrera para el corredor argentino del equipo Tecnosilva. Tiene un corredor en el grupo perseguidor, tiene a Ilias Abekin, a un compañero de equipo, pero ahí vemos el argentino que ha visto cómo su compañero de fuga se ha caído en esa curva de derechas en el descenso de Mugarranch y que cuenta en estos momentos con una ventaja de 14 segundos a falta de 8 kilómetros y 300 metros, pero todavía nos queda ese último ascenso al Alto de Aduna, esa ascensión de 800 metros al 8%, y ya veremos si en el grupo perseguidor hay fuerzas y hay capacidad para alcanzar en estos últimos kilómetros al corredor argentino, a Fabrizio Crozzolo. Azken 8 kilometroetan sartuko gara une batetik bestera, eta GPS-aren azken erreferentziaren arabera, Fabrizio Crozzolo lasterketa buruan den Tecnosilva taldeko ziklista argentinarrak 14 segundoko tarte ateratzen dio atzetik datorren talde bati, eta talde horretan lehen 3 ziren, baina ikusi dugu besteren artean César Pérez, Finisher Care Pharma taldeko ziklista sartu dela, murtziarra, Espainiako kopako 23 urtez azpikoen sailkapen horretako liderra, Guadianako zirkuituan bigarren postua eskuratuta, talde horrekin bat egitea lortu du, eta ikusiko dugu orain 14 segundu diren hauek, zertan geratzen diren, izan ere, oraindik Adunako azken igoera hori geratzen zaigu. Laster izango da Fabrizio Crozzolo Asteasuko kaleetan, Asteasura iristen ari da, eta bien bitartean, hemen ikusten ari gara, Iñaki Trujillo hortxe dagoela, Pedri Krause bera ere hortxe dago, Martin Rey bera Cortizo taldekoa hortxe daukagu, César Pérez aipatu dugu, Pablo Lospitao bera dela uste dut Caja Rural Aleakoa, Ilias Abekin eta Lucas Towers izango genituzke, beraz, maila handiko ziklistak, eta hasiera batean gaurkorako hautagai nagusien zerrendan sartzen ziren hainbat ziklista, Asteasura iristen, 14 segundoko atzerapena dute lasterketa buruan den Crozzolorekiko. Egiari zor, talde horretan Caja Rural Aleak 2 ordezkari ditu, eta hor ikusten dugu, Lucas Towers bera dela orain indarrustutzen ari dena bere taldekidearen mesedetan, bere taldekideak aurreko ziklista harrapatu eta garaipenaren lehia horretan aukeraren bat izan dezan. Iñaki Trujillo orain taldea izten ari dena, lehen lasterketa buruan ibili den Pedri Krause bera ere horre ikusten dugu, Martin Rey da Cortizo taldeko txirrindularia, beraz, men ere ari dira antolatzen, baina esaten ari garena, Fabrizio Crozzolo ere ondo ari da lanean, beraz, ikusiko dugu, Adunako azken igoera hori bakarrik gainditzeko moduan ote den Fabrizio Crozzolo, edota atzetik datorren talde horretan, ote den gaitasunik, berarekin bat egin eta Bilamonako helmuga honetan, norbait bakarrik ikusten ote dugun. Menos de 8 kilómetros ya para la línea de llegada y tenemos en la cabeza de carrera a Fabrizio Crozzolo, el corredor argentino del equipo Tecnosilva, y por detrás viene un grupo perseguidor en el que tenemos a 2 corredores del Caja Rural Alea, tanto a Pablo Lospitao como a Lucas Towers. Tenemos también a César Pérez, el líder de la Copa de España en categoría sub-23. Tenemos también a Iñaki Trujillo. Tenemos también al líder de la Copa de España en categoría élite, a José María Martín, el corredor del Extremadura pebetero. Tenemos a Martín Reyes del equipo Cortizo. Tenemos también a Pedri Krause, que ha sido compañero de fuga durante varios kilómetros de Fabrizio Crozzolo. Por lo tanto, tenemos a 7 corredores en este segundo grupo, en este grupo perseguidor. Y como decíamos, también tenemos al compañero de equipo del corredor que está en cabeza de carrera, a Ilias Abekin, Pedri Krause, Martín Rey, Iñaki Trujillo, César Pérez, Pablo Lospitao y también a Lucas Pérez. Por lo tanto, 7 corredores en este grupo perseguidor, 8 corredores en este grupo perseguidor. Nos informan que hay 8 corredores en este segundo grupo en busca de la cabeza de carrera, de que de momento es para el corredor del Tecnosilva, el corredor argentino Fabrizio Crozzolo, y nos confirman que efectivamente es el líder de la Copa de España de la categoría élite, José María Martín, el 8º corredor en este grupo perseguidor, junto a César Pérez, Iñaki Trujillo, Martín Rey, Pedri Krause, Ilias Abekin y otros corredores, Pablo Lospitao, Lucas Towers,
Por lo tanto, 8 corredores en este grupo perseguidor y nos indican en estos momentos que la desventaja de este grupo perseguidor, de este segundo grupo, es de 19 segundos sobre Fabrizio Crozzolo, el corredor argentino que está afrontando ya esta subidita a Sizurkil. Tras girar hacia la izquierda, atravesará la localidad de Sizurkil, realizará la bajada y afrontará ya el último ascenso a Aduna con una distancia de 800 metros y una pendiente media del 8%, y nada más coronar Aduna bajará hacia Villabona para afrontar los últimos metros, siempre y cuando nadie le alcance en este grupo perseguidor de 8 corredores en el que están los dos líderes de la Copa de España, tanto en la categoría élite José María Martín y en la categoría sub-23 César Pérez. 7 kilometro baino gutxiago lasterketa amaitzeko, Zizurkilen gora ikusten duguna, lasterketa buru den Fabrizio Crozzolo bera da, 20 segundoko errenta une honetan berarentzat, laster izango da Zizurkilgo herrikasko horretan, eta atzetik 8 txirrindulariz osaturiko talde bat ikusten ari gara. 8 txirrindulari horien artean, hortxe daude alde batetik Caja Ruralek 2 ordezkari ditu, Pablo Lospito eta Lucas Taubers. Hortxe dira Espainiako kopako liderrak, bai elite mailakoa, José María Martín, Extremadura taldeko ziklista, eta berarekin batera César Pérez, finisher taldeko ziklista ere. Hortxe da besteren artean, Ilia Sabekin, Teknosilba taldeko Crozzolo lasterketa buruan den ziklistaren taldekidea. Hortxe da Pedri Kraus, Natural Greens taldeko Ego Afrikako ziklista, eroriko baten ondoren lasterketa burutik atzera geratu dena. Hortxe da Martín Rey, Kortizo taldeko ordezkaria ere, eta taldea itxiz Iñaki Trujillo Bizkaitarra, Eiser Irumet taldeko ordezkaria. Lasterketa burutik une honetan GPS-aren arabera 27 segundora etorriko litzateken, bigarren talde horretan izango genuken 8. txirrindularia. Alegin bete-betean ari gara ikusten, Fabrizio Crozzolo argentinarra 6 kilometro terdi besterik ez helmugarako, eta Zizurkilgo herrikasko horretatik pasatzen ari den tarte honetan, une honetan, 23 segundoko tartea ematen du GPS-ak, referentzia hori da, 23 segundos de renta para Fabrizio Crozzolo, el corredor argentino del equipo Teknosilba. Cuando estamos ya a 6 kilómetros para la línea de llegada, le queda la última ascensión al alto de Aduna y luego ya el descenso hacia las calles de Villabona. 6 kilómetros para el final, 25 segundos de renta para Fabrizio Crozzolo, y ahí vemos en el grupo perseguidor, en ese grupo de 8 corredores, a los 2 del Caja Rural Alea, que intentan reducir la desventaja, pero de momento Fabrizio Crozzolo lo está haciendo muy bien, sigue manteniendo y aumentando esa renta en estos momentos. Cuenta con una renta de 25-27 segundos sobre este grupo perseguidor, en el que cierra el grupo en estos momentos el corredor de Eiser Irumet, Iñaki Trujillo. 5 kilometro eta 8 metro besterik ez helmugarako, 27 segundoko tartearekin lasterketa buruan jarraitzen du Fabrizio Crozzolok, eta Adunako igoera horretan sekulako erritmo aldaketarik edo segurako erasorik ikusten ez badugu, eta Crozzolok berak sekulako txakadaldirik ez badu, garaipen ondo bideratuta izan lezake. Bien bitartean, mendiko sailkapen, behineko sailkapen horretan, Oskar Bian izango genuke lidertzan, lasterketa amaitzea lortzen baldin badu, Gomurreko ziklistak berarentzat izango da mendiko sari hori, lasterketaren amaieran banatuko den mendiko sari hori, eta bien bitartean sari potoloagoaren bila alegin bete-betean dabilena, hortxe ikusten dugu, Teknosilba taldeko Fabrizio Crozzolo, eta bien bitartean azken 5 kilometroen profil hori ikusten ari gara, laster izango duen kilometro horretan izango du zailtasunik handiena, Adunako igoera horretan, bataz beste, euneko lauko penditza dio, baina igoera berak euneko ia 8ko penditza du, beraz, 20 kilometro hori gainditzen baldin badu lasterketa buruan, seguru izango da ondo bidean Fabrizio Crozzolo, baina atzean ere, esan dugu, Caja Rural Alea taldeko biziklistak ari direla, alegin bete-betean, baina oraingoz alegin hori etzaie emaitzarik ematen ari, indarrez ere justu xamar doazen seinale izango da, izan ere kasik ere 28 segundia, minutu erdira ere eraman du diferentzia Fabrizio Crozzolok, eta oraingoz behintzat alegin bete-betean egiten ari den jardun hori mesede egiten ari zaio.
argentinarari, Teknosilba taldeko ziklista, alegin bete-betean, badaki azken 800 metroiek gainituta, ondo bidean garaipena eskura izango duela, 30 segundoko erreferentzia ere ematen du une honetan GPS-ak, hor ikusten dugu, alegin bete-betean ari dela, eta bien bitartean, atzeko taldean, bai Lucas Towers eta bai Paulo Lospitao egiten ari diren alegin hori, oraingoz ez da emaitzarik ematen ari. Adunako igueran, azken iguera horretan sartuta Fabrizio Crozzolo, afrontando ya estos últimos metros de la ascensión de Aduna, el corredor argentino del conjunto Teknosilba, que ya sabe que si supera esta cota tiene la victoria casi en su mano, porque cuenta a falta de 4 kilómetros con una renta de 28 segundos, por lo tanto, si no hay un ataque demoledor en el grupo perseguidor y si le aguantan las fuerzas al corredor argentino, tendría bien encaminado en estos momentos esa victoria en la 20ª edición de la Copa de la Istondo Clásico, a la carrera de la Copa de España. Ahí estamos viendo movimientos en el grupo perseguidor. Ahí se quitaba Lucas Towers, ahí incrementaba el ritmo su compañero de equipo Pablo Lospitao, los dos líderes de la Copa de España pegados a su rueda, y aquí vemos al corredor, a Fabrizio Crozzolo, con una renta de 22 segundos. Ahí vemos a los corredores del grupo perseguidor que quieren alcanzar al argentino, pero de momento sigue contando con una renta de 20 segundos, pero cuidado que todavía quedan varios metros para llegar a la cota de Aduna, eta diogun moduan, alegin bete-betean ari da Fabrizio Crozzolo, baina atzetik ere indarren datoz eta César Pérez orain. César Pérez, Espainiako Copa Finisher Kern Pharma taldeko ziklista, atzeko taldetik aurrera egin eta Fabrizio Crozzoloren gana gerturatzen ari dena. Y vemos el cambio redimo de César Pérez, que va a alcanzar a Fabrizio Crozzolo antes de coronar el Alto de Aduna por última vez, que se ha ido en solitario de este grupo perseguidor, eta hor sufritzen ikusten ari garena José María Martín, Extremadura pebetero taldeko txirrindularia, Espainiako Kopako elite mailako liderra, baina ondo bidean une batetik bestera, hortxe, esaten ari ginen moduan, César Pérezek bat egin dezake Fabrizio Crozzolorekin, gainditu du, ya le ha superado César Pérez a Fabrizio Crozzolo, va a coronar en solitario este Alto de Aduna, le quedarán 3 kilómetros para llegar a la línea de llegada, y César Pérez, el corredor murciano que fue segundo en el circuito del Guadiana, liderando esa clasificación sub-23 de la Copa de España, que acaba de coronar el Alto de Aduna, que ha girado hacia la derecha y que cuenta con una renta de 7-8 segundos sobre un terceto perseguidor formado por Pablo Lospitao, Martín Rey y José María Martín. Intercalado estaría Fabrizio Crozzolo, pero ahí vemos ya afrontando los primeros metros del descenso de Aduna a César Pérez, el corredor murciano del Finisher Kern Pharma, el conjunto navarro, que ya hemos dicho que está dirigido aquí hoy por Ander Altuna, el director de la zona que conoce a la perfección estas carreteras y que les está saliendo de momento la jugada a la perfección. Hortxe ikusten ari gara, César Pérez, azken 3 kilometroetan sartuta, Adunako maldetan bera Bilabonar arteko bidea geratzen zaio. Hortxe ditu, azken 2 kilometro eta 700 metro. Agatzera begiratzen du, baina gertu ez du inor ikusten. Atzetik ikusten ditugulako, alde batetik Pablo Lospitao, Caja Rural Alea taldeko ziklista, bestetik Martín Rey Kortizokoa, eta hauen gurpila harrapatu nahian, José María Martín, Extremadura pebetero taldeko txirrindularia, Guadeneako zirkuito irabazita elite mailako Espainiako Kopako liderra duguna, baina hortxe, César Pérezek ere badaki helmuga gertu daukala, atzera begiratzen du, oraingoz ez du atzean inor ikusten, GPS-ak 14 segundoko erreferentzia bat erakusten digu, eta Finisher Kern Pharma taldeak gaurkoan garaipen handia lortu dezake hemen Aiztondo Klasikoaren 20. ekitaldi honetan, Iaz Aimar Etxeberriarekin 2. postuan amaitu zuten, eta aurten hortxe ikusten ari gara, César Pérezekin, Ander Altuna zuzendari dutela, gaurkoan garaipen handia lortu dezakete Aiztondo Klasikoa, Patxi Alkorta Txomin Perurena Memorialaren 20. ekitaldi honetan. Atzetik, Martín Rey, Pablo Lospitao eta José María Martín ikusten ari gara, baina hauek ez dirudi, César Pérezen gana hurbiltzeko modu gehiagirik izan dezaketenik, gaitasun gehiagirik izan dezaketenik, eta alegin betean jada azken 2 kilometroetan sartuta dagoena César Pérez. Finisher Kern Pharma taldeko txirrindularia da, 16 segundos de renta que nos muestra el GPS para César Pérez, el corredor del Finisher Kern Pharma.
que va a llegar en solitario a esta línea de llegada de Villabona, alzándose con la victoria en la 20ª edición de la Aiztondo Klasiko Patxi Alkorta Txomin Perurena Memoriala. Eta hortxe ari gara ikusten, bien bitartean beraren gandik gertu dagoen ziklista Fabrizio Krotzolo argentinarra izan daiteke, hortxe 8 segundoko atzerapena erakusten digutelako. Eta hortxe une batetik bestera azken kilometroan sartuko dena Cesar Pérez finisher taldeko ziklista izango da. Laster izango ditu parez pare Villabonako kaleak. Hortxe Rural Kutxaren azken kilometroko arku hori azken 1000 metroak Cesar Pérez entzat. Hortxe tartean Fabrizio Krotzolo izango da, atzera begiratzen du. Eta alegin bete-betean, badaki barruan geratzen zaion guzti hori eman beharra duela Cesar Pérez finisher taldeko ziklistak Aiztondo Klasikoaren 20. ekitaldi hau irabaziale izateko. Azken metroa ditu, askotan pasada hemendik badaki zenbat geratzen zaion, badaki zer geratzen zaion, eta hortxe hau zabal egin da alegin bete-betean finisher Kern Pharma taldeko ziklista murtziarra Espainiako kopako 2. proba honetan ondo bidean. Garaipenetik oso gertu ibiliko dena, jada garaipena berea espaldin du, laster ikusiko dugu, Jada helmugako kamerek laster erakutsiko digute bere irudia. Hortxe Cesar Pérez jada azken metroa gozatzen, azken koskatxo hori gainditu, azken begirada atzera bota, eta badaki oker handirik ezean garaipena berarentzat izango duela, naizta Fabrizio Krotzolo argentinarra nahikoa gertu nabari duen, nahikoa gertu somatzen duen, azken zuzenguneak eta jada jendearen txaloiek ere entzungo ditue. Cesar Pérez egea denon artean merezi duen arrera ematen digun gehiago, garaipen ospatzen Cesar Pérez bera, txaloak Cesar Pérez entzat hortxe zorion mezuak ere bai, eta hortxe siotxo honekin bi besoak gora, garaipena ospatzen Cesar Pérez berarentzat garaipena. Aiztondo Klasikoaren 20. ekitaldi honetan Cesar Pérez entzat garaipena, eta ikusiko dugu 2. posturako Fabrizio Krotzolo eta Martin Rey 3. posturako Jose Maria Martin 4. posturako azkenean. Hortxe dago albiste, finisher Kern Pharma taldeko txirrindulariak garaipena. Cesar Pérez Guadianako zirkuituan 2. postuan amaitu zuen, eta gaurko honetan Aiztondo Klasikoaren 20. ekitaldi honetan garaipen handia lortu du. Ikusi dugu, ondo neurtu dituela indarrak, eta adunako azken iguera horretan hortxe sartu dela. Iñaki Trujillo oraintxe helmugara ilia Sabekinekin batera, eta hortxe pixkanaka ziklistak ari dira Villabonako helmuga puntu honetara hurbiltzen, eta hemen helmuga puntu honetan zaudeten hoi gonbitea luzatuko dizuegu Villabonako plazara hurbildu, eta laster ekingo diogun sari banaketa ekitaldira ere hurbiltzeko. Izan ere, izango ditugu, gaurkoan ere omenaldi, aitortza eta bestelako une bereziak, beraz, hementxe helmuga puntu honetan zaudeten guztioi gonbitea laster Villabonako plazara hurbildu, eta sari banaketa ekitaldi hori gurekin batera bizitzeko, eta gaur egunean zer esaten ari garen moduan, gaur martxoak 8 da, emakume nazioarteko eguna, eta Aiztondo Klasikoak ere bat egin nahi izan du eguneko aldarrikapen guztiekin batera. Hortxe, ziklistei besoko moreak banatu zizki, antolaguntzako kideak ere besoko moreekin ibili dira, eta ziklismoa bera ere eta gaurko lasterketa bera ere baliatu nahi da berdintasunaren aldeko balore hoie guztiak sustatzeko. Beste taldetxo bat ere helmugan, finisher taldeko ziklista bat buruan dutela, Euskadi taldeko ordezkaritza ere bai, Caja Rural Aleakoa, Kortizokoak ere bai, eta hementxe datoz, ziklista gehiago helmugara. Hortxe Aimar Galdos bera orentxe helmugaratu den txirrindularia, eta esan bezala, ziklistak helmugaratzen ari diren honetan, guk pixkanaka sari banaketa alderako bidea egingo dugu, eta esan bezala datozen minutuetan, zuei guztioi ere, Villabonako plazara gerturatzeko gonbitea luzatzen dizuegu sari banaketaz gozatzera.
Kaixo, Guillermo. Bueno, Guillermo, pentsatzen dut egindako lan guztiak horrelako omenaldi batekin, norbera ere pozik sentituko dira, ezta? Zuek bere garaien lan asko egin zenuen zure borondate guztiarekin. Arperik gauri da, zer. Arperik ez, Guillermo, zuek guregi ez bazen duten orain olaragorik etzen izango. Baina, bizimo du badiko bat da, goizak jatuko bat, zean, behar bat da. Begon dizula, Guillermo, txalo bat, Guillermo Olanorentzat. Eta lehenik eta behin, Guillermorekin batera, gaurkoan hemen izango ditugun, sari banaketa ekitaldi honetan lehenik eta behin Guillermori aitortza egiteko Aiztondo antolakuntzaren izenean Jose Ramon Aiertzak Aiztondo Klasikoko batzordeko presidenteak emango dio saria Guillermo Olanori eta Marisol Manzanori ere, maztari esango digu mesedez. Eta hor dadila, Marisol, zatozu ere. Contamos con la presencia de Marisol Manzano, un aplauso para ella. Y el ramo de flores por parte de Laida Alcorta, zatoz Laida. Aquí está el ramo de flores para Marisol Manzano por parte de Laida Alcorta. Patxi Alkortaren alabaren eskutik lore sorta. Txalo bat, mesedez, Guillermo Olano eta Marisol Manzanorentzat. Eta sorpresak ez dira hemen amaituko, izan ere, badakigu zuen familian, biziletan ibitzaz aparte beste gaitasun batzutan ere badela, gaitasun asko jendea daukazuela, eta hementxe, ezagutzen dituzu hemen aurrean dauzkazuen hauek, ezaguna dituzue? Les conocéis? Hementxe dauzkagu, Jon Olano semea eta Aetze Olano eta Isaba Olano bilobek aurrezko askeniko diete Guillermo Olano eta Marisol Manzanori. Beraz, aurrezkoa, baina Guillermo Marisol oraindik ez dira sorpresak amaitu, beste ezagun batek ere badu zerbait zuentzako. Olano. Amonaren maitasuna Aionan humiltasunez, eziginan txikitatik, txirrindularitzak ditun, balore oinarritik,
jaso gure eskerrona, indar guztiagatik, baina berso hau ez dugu, pedalkada besterik itzik ez baita beharraina, omenduko zaituztenik, hore segiko dugu, egintzen duten bidetik. Hore segiko dugu, egintzen duten bidetik. Edera benetan ez dago gauza asko gehiago esan beharrik, behon dizuela, Guillermo eta Marisol, gaur jaso duzuen hau, zuek egitakoaren fruitua besterik ez delako. Azken txalo bat, Guillermo eta Marisolentzat, eta familia guztiarentzat, eta ordaintzeko dirurik ez dago, eta munduan. Sari banaketarekin hasiko gara segida, eta horretarako, erakunde eta udal ezberdinetako ordezkari podium ingurura hurbiltzeko esako diegu. Sari banaketarekin hasiko gara honen bestean, sprint berezien saria banatuz ekingo digu sari banaketa honi, Zizurkilgo udalak babestutako saria, eta sprint berezien sailkapenean irabazle, Gomur Kantabria taldeko Oskar Biain. Hortxe da, Oskar Biain podiumean, Maite Amenabar, Zizurkilgo alkatearen eskutik garaikurra, Laida Alkortaren eskutik Lore Sorta, sprint berezien sailkapeneko irabazle, Oskar Biain. Aurrera jarraituko dugu sari banaketarekin, tarteko helmugen saria banatu behar dugu. Vamos con la clasificación de las metas volantes, Asteasuko udalak babestutako saria, eta tarteko helmugen sailkapenean ere irabazle, vencedor de las metas volantes, Oskar Biain. Hortxe dugu Oskar Biain, Gomur Kantabria taldeko ziklista, Ili Legarra Asteasuko alkatearen eskutik garaikurra, Maria Alkortaren eskutik Lore Sorta, tarteko helmuak Oskar Biainentzat.
mendiko sailkapenari dagokion saria banatu behar dugu segidan, Alkizako udalak babestutako saria, mendiko sailkapenari dagokiona, eta mendiko sailkapenen ere irabazle Oskar Bian. Hemetxe duean argesta, Alkizako alkarte ordearen eskutik sarietan, Loresota, Nadia Lizarde, Bendera Txomine Perunenaren bigarren eskutik, mendiko saria Oskar Bian. Jarraian taldekako sailkapenari dagokion saria banatu behar dugu, gaurko Aiztondoko klasikoaren 20. ekitaldi honetan, Patxi Alkorta eta Txomin Perunera memorial honen 20. ekitaldi honetan talderik honena esan bezala, taldekako sailkapenari egin behar dugu kasu seguidan. Vamos con la clasificación por equipos y el mejor equipo en esta 20ª edición de la Aiztondo Clásico Memorial Patxi Alkorta Txomin Perunena, el Caja Rural Alea. Ahí tenemos a los corredores del Caja Rural Alea. Hementxe, garaiko batako best, Iñaki Almandoz eta Elba Perunena Lore Sortarekin. Hortxe Loreak eta hortxe garaikurra talderik onena, mejor equipo, Caja Rural Alea. María Jesús Uranga, Etxeondoko ordezkaria podium ingurura aurkitu dadila. Solicitamos la presencia de María Jesús Uranga en representación de Etxeondo en zona de podium. Gracias.
sailkatuari dagokion saria, Larraulgo udalak eskainitako saria, hirugarren sailkatua, tercer clasificado, Martín Rey. Ili Kortajarena, Larraulgo udaleko zinegotziaren eskutik, hirugarren sailkatuari dagokion garaikura, Martín Reyrentzat, txaba! Bigarren sailkatuari dagokion saria, Adunako udalak eskainitakoa. Eta bigarren sailkatua gaurkoa, segundo clasificado, Fabrizio Cortalo. Adunako udalaren izenean, Cristina Rodríguez alkatearen eskutik garaikura. El trofeo para el segundo clasificado, Fabrizio Cortalo. Eta orain bai, gaurko irabazleari harrera egiteko unea iritsi da, Bilabonako udalak eskainitako saria, Aiztondo klasiko Apache Alkorta memoriala, Txomin Perunara memorialaren 20. ekitaldi honetako irabazlea, Cesar Pérez! Hortxe Cesar Pérez podiumean, Bilabonako alkatea Beatriz Unzueren eskutik garaikurra. César nos preguntaba, ¿hay chapela? Claro que hay chapela, César, ahí tienes la chapela por parte de Miguel Trueba, representante de Rural Escucha, txapeldunari dagokion chapela, César Pérez, Miguel Trueba, representación de jefe de zona de Rural Escucha. Eta segidan, beste horrekarri batero bai, argia emango diogu. Segidan Etxeondo saria, harri hori Maria Jesus Urangak eskainiko dio. Espera César, espera todavía. Maria Jesus Uranga Etxeondoren izenean lagunduta Etxeondo sari hori Cesar Pérezentzat eta Lorenz Hortare bai. Y ramo de flores de la mano de Elba Perurena, Elba cuando quieras. Lorenzo Ortega y César Pérezentzat. Hortxe beraz, Aiztondo klasikoaren 20. ekitaldiko podiuma, César Pérez, Fabrizio Cortalo eta Martín Rey, eta segidan, udal ordezkari eta babesle guztiekin, con todas las representantes municipales e institucionales, vamos a sacar la foto del podio. Hortxe beraz, podiumeko argazki hori eta sari banaketa ekitaldi amaitu aurretik, Espainiako kopa honi dagokion, elite eta 20 urteko kopari dagozkion, liderren elastikoen marraketa egin behar dugu, maioten marraketa, eta aldenik eta behin, 23 urte zazpikoen liderari dei egingo diogu, txapela kentzeko tamango diogu, txapela kendu, hori jaso dituen sariak utzi.
Espainiako kopako 27 sailkapeneko liderra, líder sub-23 de la Copa de España, César Pérez. Ibon Barberia, Etxemar, Txeko komunikazio arduraduna, lasterketan babesten bihurtu den Etxemar Garraio Enpresako komunikazio arduradunaren eskutik Espainiako 27koen kopako liderari dagokion elastiko hori soinean duela. Garaikurrare bai, Cesar Pérez entzat, Irizar e-mobilitiko ordezkari den Ander Buendianen eskutik, hortxe, Cesar, garaikurra Anderren eskutik, Irizar mobilitiko ordezkaria Ander Buendian, eta nore sorta ere, Nadia Lizarralde Perurena, Txomin Perunaren bilobanen eskutik, hortxe beraz, 27koen liderra, Cesar Pérez. La sari banaketa ekitaldi honetako azken saria, el último premio a repartir, el líder de la clasificación élite de la Copa de España, tras la disputa de estas dos pruebas, José María Marín. María Jesús Uranga, etxondo ordezkariaren eskutik, sailkapeneko liderari dagokion Maiota, Maiota hori da. Osteko ere bai, Maria Jesús Uranga etxeondoren ordezkaria. Puntu gapo, Jose Maria. Bueno. Ahí está, José María Marín con el maillot de líder. Va a recibir de manos de Miguel Frama, el jefe de la zona de Caja Rural, en representación de la entidad, el trofeo y el ramo de flores de mano de Elba Perurena para el líder de la clasificación élite de la Copa de España, José María Marín. Y antes de terminar vamos a solicitar en el podium la presencia de todos los corredores que han pasado por el podium, todas las representantes de las instituciones y todos los representantes de los diferentes patrocinadores que han hecho posible
que hayamos podido disputar la 20ª edición de la Aiztondo Klasikoa para esta última foto de familia. Lasterketako txirrindulari onenak podiumetik pasa diren guztiak, etxe babesle eta ordezkari guztiak, udal erakundetako ordezkariak eta Txomin Perurenaren eta Patxi Alkortaren sendietako kideak podiumean bilduta ditugula. Azken argazki honekin emango diogu amaiera Aiztondo Klasikoaren 20. ekitaldi honek eman duen guztiari. Goizean aduna Ilagunan eman diogu azken txanda hori gabon podiume ditugun kide guztegi. Ese último aplauso para eta honekin, azken txanda honekin guztioi ere eskerrak emanez, hauxe izan da Aiztondo Klasikoa. Garen ekitaliak eman duena, gure gurtean.